Vale, bueno, ongi etorri jardunaldi ontara, ni Nerea naiz, Nerea Oiartzabal, Donostiatik nator, lehenengo pixkat kontestuan jarriko jardunaldi hau, nondik datorren eta zergatik antolatzen den. Euskeraz esan diat egiteko, ez? Eta erazpi da. Vale, bestela, esan. Gipuzkoako Industria Ingenieria Elkargotikan nator, eta elkarguaz aparte, baita geha oficina frega pyme, ez? Guk ditugunadia digitalizazioarekin zerikusia duten jardunaldiak, bai, Gipuzkoa osoan, bai Donostialdean, Tolosaldean, Gipuzkoa osoan, eta gure helburua da digitalizazioa eta teknologia bai enpresa txiki ertainetara gerturatzea eta baita profesionalei gerturatzea. Bai, orduan, 2 urte egongo gea jardunaldiak antolatzen, gaurko kasuan adimen artifizialaren inguruan, baina, jakin ezazuen baita, beste hainbat gai ere ikusi ditugula, marketing digitala, automatización, Microsoft 365, danatarik, bale. Kasu honetan, iraurgi berritzen agentziarekin egin dugun, antolatu dugun jardunaldi bada, bale, así que, hasiko gea. Nei bai gustatzen zait, pixkat tailer moduan itea jardunaldia, bale? Osea, ez bakarrikan hitz baizik eta 2 ordutxoak aprobetxatzea, zuen kasuak ikusteko, nik gustuko litzaidake hau ikustea, eta pixka bat ezak ordenagailu ekarri ez duten edo, baina ekarri bai ez dute baita, bai gomendatzen dizuet, ateatzea eta pixka trasteatzea nekin batera. Orduan, nahi batzu, a ber, egiten dunek. Segundutxo baten, nahiko nuke galdetu, zertarako erabiltzen zuten zuek adimen artifiziala, inteligentzia artifizial, bai? Eta zertarako gustatuko litzaizueken erabiltzia. Ez da. Horren batakit, negazu bakoitza... Ez duz erabiltzen, bale. Horretu zer da, Bale. bizea, opakitea, Ondo dago, porque da nivel básico, así que dana ikusiko dugu hasieratik, así que ondo. Bale, bestiak ez dakite erabiltzen zuten. Nire egia esan ez eta zuen esketi biltzen da zen jakiteko, nik alda egitezko gauzek. Bale. Eta nahiko ondo erantzuten, baina azkenin gaur egun inteligentzia artifiziala ozer gauze interesatzezat, porque hori dator, eta ez nire dendako bakarriken, naiz de bizireko, esan duen bezala, pixket jakitea zer dan, ikustea zertan erabili leiken eta gauze hori danak, ez? Bale, oso ondo. Zuen kasun? Guk adibidez, nik hori nire igual gauza pertsonalak eta galdetzeko da asko. Bale. Asko, desente. Bai, tipo txat modua, hori da. Bale. Eta gero igual goko inaldin, guk adibidez, antzari dena dago, orduan ditugu proiektu eta irudeko, eta denbora asko madeigo igual marrazki hori gero erakutzi alizeteko renderizatzen, prestatzeko. Hor, kriston, pila lantzu. Horren egia dizku. Azko interesantzat. Ondo askoko lana laguntze egiten. Bai. Soina arriba azkartzen jozu eta jartzen dut igual estilo diferentiko eta behar ja... Bai, hori nahiko ongi ikasti. Oso, nolazke kasuan? Tani baten dien sare sozialak pixketen matitut, eta, gustako ziten igual, jakitie zertan lagundula ezken, plus hori eukitzie. Egia esan, nahiko automatizautu, nahiko errexitetena, azkenen beti patroi igualak emitet, jakitie ez. Baina gaur egun erabiltzen ez orduan edo haindikan ez asko, Kalpila da kafezure antolakuntza bezala. Nik bideo grabatzitun, neuk editatzeitu, eta listo. Pasau dizitatela, baina normala euskera zitzeitet, eta erderazko testotan da, hori da. Eskribeme esto, korrigeme esto, baina hortik aurre jakine ez dakit, porque ez naiz asko ebili trasteatzen. Bale. Nik, ekarri zut presentazioa eta baita ariketak, danak batea tolaiteko, da oso pentsatua, merkataritzari bidatutako adimen artifiziala, baina gero baita poso ditugu ikusi kaso batzuk, nire bizta pertsonalean, nola poso duten baita adimen artifiziala erabili, bale? Orduan, ekarri zuet, galdera utzukai ez bai esan diatzuet, zer lan errepikatzen duzuen behin eta berriro, egunero. Azkenan adimen artifizialak hortan asko laguntzen du. Zergatik, guk formakuntza eta jardunaldi asko ditugu inteligentzia artifizialaren inguruan, eta jendearen beldurra da, no es que la inteligencia artificial nos va a quitar el trabajo, ez? Osea, berez beldurra hori hor dago. Orduan baita, jardunaldi honetan, erakutsi nahi detena da,
adimen artifizialak ez digula lanak kenduko baizik eta errestuko digula pilo bat. Bai, gu bete esaten dugu, ulertu behar dugula gure bekario bat izango balitz bezala, bale? Hau da, nik benetan, nire lanean, berez, para aportar valor, alguien me tiene que quitar cosas operativas. Ba, hori egiten du adimen artifizialak, bale? Orduan, hasiko gaia pixkat lehenengo oinarri batzuk ulertzeagatikan, baita, gero ja hasiko gea dana... Bat online konektau da. Bai, faltata Maider. Bai. Hace buena. Bueno, ya sé. Bai, batez ere... zai edo... No sé. Online komentatu, Online, bai, de hecho, barkatu erik hau, soknotxo bat, utziko dizut, txata, edo zer gauza zalantza badezu, hemendikan hitz egiteko, bale? Eta baita jarriko dizut mikrofonua, nahi badezu hitzein, zuk hitzein lasai, bale? Hemendikan entzuten dugula, así que... Vale. Horri, bueno, lehenengo pixkat kontestun jarriko dugu, lehenengo zer ulertu, zer puntutan dagoen gaur adimen artifiziala, zuk esan duzun bezala, nik usteet gehientsuenak erabiltzen degula, edo erabili degula zerbaitetarako, behintzat galdezeko ez dakit, ¿cuál es la capital de no sé dónde, ez, horrelako gauzak, Google moduan erabiltzen dugu asko, errex erantzuten du. Gero, mitoak haustea ez hau pixkat, beldurroi hori kentzea, ez? Beldurrak kentzea eta baita ondo erabiltzen ikastia, porque bai, azkenean, ia, adimen artifiziala interneta da ere, hau da, gure datu pertsonalak ematen dizkiogu, orduan, pixkat baita kontu zibili behar delako zoiki, eta gero ikusiko dugu nola aplikatu. Nik bai, daude, adimen artifizialen inguruan aplikazio pila bat. Gaur batez ere ikusiko dugu ChatGPT, Gemini, notebookelen eta gero beste bat argazkima, baina gero bai, erakutsiko izot zerrenda bat, zenbat aplikazio den ikusteko, dokumentazio guztia pasako izuegu e-mailez, gero etxe nahi ez dute beste aplikazio batzuk trasteatu, zuek egiteko, bale? Orduan, lehenengo, ulertu behar dugu, adimen artifiziala egunero pila bat adatzen da. Ni de hecho batzen naiz, oenela pila bete sartzen nintzen ChatGPT-en, eskatzen nion argazki bat irudi bat sortzeko, eta kriston gaizkiten zian. Edo, ez zian oso ondo egiten, beti igual jartzen zian pertsonat 5 behatzekin, horrelako gauzak, ez? Ja gaur egun, pila bat aurreratu da. Orduan, pentsa, 2 hilabete batian, ja horrela aurreratu bada, ez pentsatu nahi, hemendikan 6 hilabetetara, ze gauza posibleko dian egin adimen artifizialekin. Halare, hori, gehiago aurreratu behar du, bale? Gero, denbora eta kostuen murrizketak, adimen artifizialak laguntzen digu hori, ez? Efizienteagoak izaten, gauza operatiboak edo oso manualak dien gauzak, berari posible dugu eskatu gu, benetan beste zerbaitetan lan egiteko, gauza ditarako asko laguntzen du adimen artifizialak, eta, hori ikusizimentzeko prozesuen demotrazioa, bale? Zertarako posible dugun erabili, hemen jarri ditut batzuk, ideia batzuk, bale, adibidez. Real calendario para redes sociales, zuk esan diazu, ez? Adibidez, community manager asko, erabiltzeue, marketing digital moduan, haizu, nik egunero sortu behar dut, ez dakit, edo igo behar dut argazki bat Instagramea, eta azkenen, edo ideia gabe gehatzen naiz askotan, edo ideiak baditut, baina ez dakit nola aplikatu, edo estrukturatu behar ditut nire ideiak eta ez dakit nola egin, gauza guztioi posible dizkigu egin. E-mailak erantzun, planificación esto jarriek, incluso askotan baita, komertzioa askok, le pones su stock y te hace una planificación en Excel de cómo gestionar, barbaridad ditu, ¿vale? Eta gaur da nahi ikusiko dugu. Motivazioa, hobetzen laguntzen digu, zuk esan duzuna, gazteleraz itzultzen dizkit testuak, ingelesera, askotan euskerara, edo nola esaten da hitz hau edo honen sinonimoak, goazen erabiltza baita, adimen artifiziala, gure komunikazioa hobetzeko, bale? Gero, sormena eta estrategia. Sormena, pentsatu lehen esan dutena, ez? Askotan, nahi izatea nerea sortu behar deun gidoi bat, urrengo jardunaldirako sobre marketing digital. ¿Por dónde empiezo? Nik esplikatzen badiot, zertan datzan jardunaldi horrek, ez dakit zer, adimen artifizialak laguntzen dit ideiak ematen.
bale? Osa, jakin betatzen. Bale. Gero, hemen, honea gero etorriko geha, nik nahi zuek ulertzia, nik uste gehienak ChatGPT ezagutzen degula, baino nik uste gaizkiten degula ChatGPT-rik dana eskatzen. Zergatikan, ChatGPT da una IA generativa. Generativa esan nahi du... Guari itxiko, ez ChatGPT da IA generativa. Generativa esan nahi du que crea, ¿vale? Osa, guk esaten baldin badiogu eginazu tekstu hau, baina nik ez diot informazio gehiago ematen, baina ez diot, sortu nazu gidoi bat Parisen inguruan, baina ez diot informazio gehiago ematen, berak inventa hori dugu. Vale? Eta gero ez dit galdera batzuk. Generatiba da, dakala, zea hori, aukera hori dena sortzeko, inventatzeko. Gemini ere da generatiba, vale? Zer diferentzia dago ChatGPT eta Geminien artean? Gemini dela Googleena, seguntazte gauzetarako ondo dau, porque gero Googleekin badaka konexio hori, ez? Gmailekin, Driveekin, ez dakiz zer, eta baita dira generatibak. Adibidez, Notebook LM gero ikusiko dugula, da beste aplikazio bat ez dara hain generatiba. Zergatikan, zuk ez baldin badiozu informazioa ematen, ez du inventauko. Vale, seguntazte gauzetarako hobeto dago. Porque ChatGPT dakan arriskua da, ba imaginatu, nire ez bakadidez, unibertsalen dago. Jatzizkio apunte batzuk, hazme un resumen. Ja, baina eskez, apunte hortan informazio bat falta balin bada, ChatGPTek laburpen hori, inventa egitu ingoitu, segurazki gauza asko. Orduan kontu zibili behar da gauza egikin. Notebook LMK adibidez, ez badak informazioa ez du inventauko. Vale? Orduan, seguntazte gauzetarako, orduan kasu honetan, adibidez, irudiak sortzeko, ia irudiak zerotik, ChatGPT adibidez ez da komendagarriena. ChatGPTek egiten du hori? Bai. Geminiek egiten du? Bai. Aplikazio gehientsuenak sortzen dituzte irudiak. Baina nik benetan, nire dendan, erabili behar eta aplikazio bat, ze egunero sortzen ditut irudiak, beto da ez erabiltzea, Leonardo AI super ondo funtzionatzen dula, gero ikusiko dugu, ChatGPT beharrian. Ze gero de aplikazio espezifikoak, gauza espezifikoentzak, adibidez. Nahi balin batek podcast bat sortu, nik nahiago eta adibidez Play AI, asko zego beto sortuko izkitela ahotsak ChatGPT baino. Jakin ezazuen daudela gaur egun aplikazio mordoa, eta jakin bardela erabiltzen, seguntazte aplikazio, seguntazte gauza nahi duenin, bale? Ahotsa sortu zen nahi dezuz, duk idazte diozu eta behar. Gero ikusiko dugu nola, zuk sartzeiz diozu, hainbat forma daude, ez? Baina gero erakutsiko dizuete zer posibilitatea egin, zuka imaginatu jartzei duzu doc bat, Word bat, gidoi batekin, imaginatu elkarrizketa bat, ez? Zutan ere artean. Eta esate diot, hazme un podcast de esto. Eta egiten dizu podcast bat, bi pertsonekin, ez diela pertsonaiek existitzen, ahotserek ez die existitzen, eta benetaz bat ematen dute. Osea, ez die sonido robotikoak. Osea, dituzte beraien pausak, gero erakusiko dugu dena, eta ikusko dugu. Hau da lehen komentatutakoa, bale? ChatGPT, Gemini eta beste aplikazio asko generatibak dira, bale? Orduan, kontu zibili behar da, ze askotan, incluso lanean bere asko ikusten dugu, pregunto esta ChatGPT, copiar, pegar, mandar por email y la lias. Errebisatu behar da, bale? Orduan askotan, inteligentzia artifiziala lortu behar dugu, gure laguntzaile bezala, baina guk gero dana errebisatu behar dugu, bale? Osea, ezin dugu gure konfiantza osoa ChatGPT-en jarri behar, porque beste lagun ematen susto batekin. Barkau, zer die, plataformas inteligentzia artificial? Bai, diferentiak die. Dana diferent, ChatGPT zuka ez dauzezu. Bai, eta Gemini de bai, eta bestean, da, bakoitza die aplikazio adibidez, Gemini eta Notebook Googleenak die. Bale, gero segunta, eta gero ez da aplikazioek gehiago atatzen nahi die. Aplikazio guzti hauek hasieran doainik dira. Bale, gero egia da limitazioa dituztela. Zergatik egiten dute hau, porque berain interesa da zuk probatzia, ez da, pues te subo 2 fotos, pero luego te voy a pedir que me pagues. Orduan baita, gero jardunaldiaren ostean, galetuko izut baita, zertako erabiliko zuten edo asko erabili behar badezute aplikazioren bat, eta segunta zertarako
agian komeni dela suskripzioa deitea, baina aplikazio bakarrian. Osea, nik adibidez erabili behar bade, bakarrikan irudientzako, nahiago dut ordaindu Leonardo, ChatGPT beharrian, porque ChatGPT, pues igual gutxiago erabiliko dut. Edo egunero ChatGPT erabili behar badut, igual komeni zait, pues 10 € ordaintza hilabetean ChatGPTen, eta beste guztia, ez binka pixkate kuskusatzea, ez? Baina, bueno, bai hemen jakin ezazuen denak hasieran doainik diela, baina seguntazek gauza egiteko gero limitazioa ditu. Osea, hori horrela da. Como en todo. Beti, ChatGPT, por ejemplo, beti erantzute zuen. Baina diez, irudiak eta horrela sartzeko, irudiak eskatzen behar edo horrela, karo, osea, a nivel chat, badaka limitazio, baina asko zekei otorratzeu. Osea, gero, de hecho, izan da momentos de dizula, no, pues tienes que abrir un nuevo chat para seguir con la conversación. Baina, adibidez, nik eskatzen baizkiot, hazme una imagen de una fuente en un monte. Eta esaten baizkiot 5 aldiz, ya, itxiko momentu esan baizkitela. No, ya no te puedo crear más, suscríbete al plan super premium. Vale? Bueno, hau jarri dizuet, porque dia principalenak, baina jakin ezazuen mordoa daudela. Bale, aplikazio mordoa. Orduan, hemen jarri dizuet batez ere, 3 bakoitza zertan dan expertoa, esateagatik, bale? ChatGPT, adiez da, idazle perfektua, baina gehiago igual sormenarentzako, hau da. Esatio ChatGPT, ChatGPT, eske, ez dakit, ez, idatzi behar de tipuin bat, ez dakitzen bi hartzen inguruan, eta ez dakit nola hasi. Eske, egiten dizu dana, gero ikusten ditugu kasu praktiko, Edo, hemen adibidez, pues eres el dueño de una panadería artesana, escribe un texto de mensaje de WhatsApp para avisar a los clientes de que hoy tenemos pan espelta recién salido del horno, adibidez, eta berak idatziko dizu, ¿vale? Osea, de hecho, guazen proba egitea ikusteko nola egiten duen. Hau, bakizu zer dian promptak? Vale, hau da prompt bat, vale? Prompt bat da, askotan, zuek fijatzen bazate, igual ChatGPT-ri zerbait esaten diozue, baina nola informazioa falta zaion gauza pila galdetzen du. Azkenean hori sortzen da chat bat bezala, ez? Osea, gure lagunarekin hitz egitea bezala. Promptak die informazio estrukturatuak. Hau da, nik eskatu nahi baldin badiot zerbait, geroz eta estrukturatuagoa eman mezua, geroz eta bere erantzunak askoz zehatzagoak izango die eta ez dizkiguan beste galdera egingo. Orduan, promptak oso garrantzitsua dira, da prompt oso basiko bat, gero ikusiko ditugu konplexuagoak, baina batez ere da, ez galtzeko 15 minutu denbora, esaten, no, pues así no me gusta, ponme no sé qué, osea, azkenen, gero eta zehatzagoa izan gure mezua, zer nahi dugun, bere erantzuna ere zehatzagoa izangoa, bale? Orduan, guazen ChatGPT-ra, guazen ja astea bizka trasteatzen resnak, bale? Hau da, Googleen akazute, bale, ez da beharrezko aplikazioik eukitzia, bale, jakingo dezute, baina, bueno. Eta guazen adiez, prompt hori jartzea ChatGPT-ri, ez? Igual pixkata handiagoan jarrikot. Salido del horno. Eta bez, egiten di tekstu bat, WhatsAppen ere bezero ibialtzeko, hori berri badakagula. Te escribimos desde tu panadería de confianza para contarte que hoy tenemos un pan de espelta recién salido del horno. Crujiente por fuera, tierno por... O sea, es como muy creativo. Posible diotesan, algo más serio. Yo qué sé, porque igual me parece demasiado... Ja, ez que nire hori pasatzen da. Igual, nik euskeraz bai idazte pixket, azpeitiarra ez da, baina erderaz gero zehatzagon jartzen da. Bat bat bete da, bueno, ez naiz ez dakizaren da. Oso komertzialeki bezala. Claro, más informal. Más informal da, gero igual ez dakiz zer da, gero batzuk hasieraretan jartzen baizu prompt hortan, escribe un texto de la panadería no sé qué, pero en un tono amigable, cercano, mi público objetivo tiene 20 años, se adapta a eso. Vale, nik hau oso basiko, baina es algo más, serio, Javier, pero serio, ¿ves? Queremos informarte de que hoy disponemos de un pan, baina hau jasiratikan informazio guzti hau ematen badiogu, gutxiago taratuko dugu eusitzen nahi duguna. Bai, guri askotan ere gertatzen zaigu, nahi dugu igual egin testu bat, eta baten kriston testu serioa. Asiatikan jartzen badiogu, que sea cercano, amigable, ponme emoticonos también, por ahí, tampoco muchos, porque luego a veces se pasa de emoticonos, eta egiten dizu hori. Gero agian, esaten diotu zerbait gehiago, pues ahora ponme esta frase.
eta jazta, bai. Baina ChatGPT ontarako da nire ustez hoberena a nivel texto, bai? Gero, hola utziko, porque... Gemini. Gemini da Googleen aplikazioa. De hecho, zakit fijau zaten, baina Gmaila bali madakazute eta agertzen da Geminien logoa, non esaten dizun, ea nahi dezun mezu hori hobetzia. Osa, porque azkenan da Googleena dan, Gemini da Googleeko aplikazio guztietan. Zergatik dago Gemini ondo? Ze, oan ikusiko dugu beste ariketzen bat, nik eskatzen baita adibidez presentazio bat egiteko, gauza, presentazio hori deskaratzeko garaian drivera ikoko zuzenean. Hau da, azkenen dau denek konektatuta. Hortako oso ondo dago. Tekstuentzako ere oso erabilgarria. Ni gehiago hortarako txatzek dugu zait. Baina adibidez, bilaketa adimentsuak egiteko. Nik asko galdezizkiot, deozin zalantza bali madakat gehiago Gemini galdetzen, porque Googleena dan, no se me transmite más confianza. Baina hor baita, bakoitzak ja, gero nahi duna egiteko, Orduan, hemen ikusiko dugu beste aukera bat oso diferentia. Lehen esan duen bezala, adimen artizialekin edo zer gauza posible egin. Ez bakarrikan testuak. Gaur egun, Geminiek oso ondo egiten ditu presentazioak, PPT-ak. Erakutsiko dizuet nola zehatzen duen. Hemen jarri dizuet adiet, prompt bat, bai? Prompt hori ez dut ulertu nik. Bai, prompt... Non eskatzen jozun, o non? Zer, prompta da jartzeko txaten. Baina jarri beharrean esalditxo bat, promptak esan nahi du azkenean da tekstu bat. Baina tekstu espezifikoa Zuk idaztezu. zuk idazten zu. Bai. Hau nik idatziet, Baina da ez idazten egoteko denboa galtzeko, kopia pega egiten dut, bale? Orduan, Geminiei oain eskatuko diogu urrengoa, bale? Geminien posible da baita tekstuak idatzi, irudiak ere sortzen dizkigu, bideoak, laburpenak egiten dizkigu, dana. Baina batez ere presentazioa es algo muy loco. Eskatuko diogu, actúa como asesor de comunicación para pequeño comercio. Ayúdame a crear una presentación en PowerPoint, ¿vale? Pues porque igual nire universitatean presentazioa egin bale, para una tienda de ropa. La presentación es para auda satelitzena, ¿no? Pues para un público X y su objetivo es explicar X, hau da, gero eta informazio gehiago ematen baldin badiogu, presentazioa askoz gehiago gustatuko zaigu, que informazio gehiago daka zerbait dugun, Que una presentación sencilla, clara y práctica, que haya títulos en las diapositivas, con ideas clave, lenguaje cercano y no técnico y máximo 8 o 10 diapositivas. ¿Vale? Zuk azkenik proposatu jozu aldan gehiena zehazti, Aldan gehiena zehazti. Detaile gehiago zartzizko. Asko zehatu ingo izu. Zer horre gutxillo. Bai, ze askotan zer dertzea? Zuk ez behar mezkezu detaiek ematen, behar galderak detzen. Eta zuera zut, baina eski gero esan bezu, no, ya has llegado a tu límite. Horatik. Gero igual askotan, jakezu oso detaiatua, eta zutu, zuzeta basatea. Baina, gero da, bai, hoi oso garantzua, incluso, hemen ditugu gozat pila jarri diot, hay que ganar una presentación de comunicación, que mi comunicación puede ser, yo detallaría un poco más, señor da, este ejemplo. Baita ere, edukazio jukinda galdatzen baldin badiozu, baita ere, hobeto titular bezala. Bai, bueno, te llama cariño. Izan eta azkenin. Bai. Onbito badarri. A ver, erantzuna berdina izango, baina esan beharrean, aquí tienes tu texto, pues igual te dice, hola Mikel, espero que estés bien, aquí tienes tu texto. O sea, ez du. Bai, incluso, ni behin batzen ez nion lagunekin, eta lagunatek bizun arazoa, eta nik txatire galetu genion. Al chati a mi amiga le pasa esto y le entiendo perfectamente, dile de mi parte que no se preocupe. O sea, geroz eta humanizatu hau bezala dago, baina berez, gero nahi dugun erantzuna, uste ez da aldatzen, eta bestela posibilidu esan, pues ponme algo más cercano. Baina hori, igual jarri beharrean, aquí tienes tu texto, pues te pone, Mikel, espero que estés bien, aquí tienes tu texto, tal, eta ya está. Baina, seguro aski, baiko nuke zakin zena pertsona dauden, berain egunerokotasunen bakarrikan zuzten dinak, eta dituzela konbertsazioak ChatGPTekin, me encantaría saber. Benetan, Alexakin. Bai, eske, da pasada, bai. Orduan, hori jarriko diot, prompt hau, tekstu hau diteko diogu, hemen importantia da, en herramientas,
vale? Jartzia Canvas. Canvas esan nahi du tipo templates, como plantillak, vale? Canvas die plantillak. Orduan azkenean presentazio bat plantilla moduko bat da. Orduan, nik esan dut ikusi ez dute, eta ez diote ez da informazio pila bat eman, bale? Baina gehiago marko nioke. Orduan jartze jot, honek pixkat gehiago taratu, porque sortuko digu literalmente PPT bat, para descargarnos y luego trabajar en él, ¿vale? Orduan, pixkat ditxengo dut, porque ya atatzen naiz, gero ez dituko. Baina, bueno. ¿Ves? Orduan, ya hemen hasiko da lanean, bueno, presentación para tienda de ropa, hemen egia da, bajartzen badiogu nola irtena den da horrek, tiene este logo, tiene este branding, te inserto la página web, claro. Hobeto dago, emango digun erantzuna hobia izangoa eta emango digun presentazioa hobia izangoa, arriskua zure datuak ematen ari zea. Ari ematen denda horren informazioa, denda horren webgunea, ba, bueno, dalen esan duguna, ez? Osa, geroz eta gure datu gehiago ematen badiezkiogu, ba, azkenen dana bezala da, gure datu pertsonalak ditu. Ba, bueno, ba, hemen sortu dit ikusten dute, ba, presentazio bat, deitu dula hilos de barrio, porque le he dicho que es una tienda de ropa de barrio, conectando vecinos a través del estilo y la comunidad. O sea, no le he puesto nada de eso. Va, bueno. Tu tema de confianza. Nacimos en el corazón de este barrio, tal. Ni eskada PPT bat, Baina ikusiko duzute. Aurkezpen bat bezala. Aurkezpen bat, bai. Osa, zuk imaginau, jo, ba, junbarret unibertsitatera, eta egin behar du aurkezpen bat sobre la sostenibilidad, no sé qué. Eta askotan, osa, a ber, nik hau beti esaten dut. De hecho, jendeak ezke egiten du. Hau ez da bain hartu berda. Jazta, jeri nahiek lan egin dit, nik ez dut lan egingo, ez dut presentazioa egingo, gaiantan egin dut ez. Porque azkenean, hau lertu behar da, askotan zerbait zerotik anin behar deunean, en un lienzo blanco, ez dakigun nola hasi. Osa, ni askotan gertatzen zait, jo, presentazioa bat inbarretat, nola hasi naiz? Ze struktura jarraitzet? Ze jartzen lehenengo diapositiban? Ba, bueno, honek askotan laguntzen digu, esan dizu, bueno, ba, nik struktura hau gomendatzen dizut, diapositiba hau gomendatzen dizut, informazio hau, baina gero zuk modifikau, osea, zazkenean igual hau, feria de barrio, no voy a hacer ni siquiera una feria, ¿ez? Baina, bueno, ideiak emateizkezu. De hecho, pues no, asesoría de imagen, tal, un regalo para vecinos, 20% de descuento, tal. Bueno, presentazio bat en todas las condiciones, bai? Orduan, nik ematen badiot, lehen esanakoa, exportar a presentaciones, vale, jartzen, crear diapositivas, no sé qué, hau ondo dau, porque nik gero dena postiot modifikatu, bai tekstua, bai irudiak, bai, orduan, jaetzea zerotik anazten. Netzako hori ondo dau, porque askotan galtzen dugu denbora pila bat pentsatzen, nola hasiko naiz egiten presentazio, nola hasiko naiz egiten gidoi hau, o nola ez dakit zer, ez? Orduan, bez, ja, deskargatu dit, guten ez abrir presentaciones, eta zuzenean, emango dit, nire drivea. Eta edakat presentazio moduan. ¿Sabes? Ikusten, eta diken, zatek, jo, pues no me gusta nada el título, hilos de barrio, pues ez, pues nahi jarri, pues azkoitia. Osa, nahi dit, azpeitia, no, azpeitia modu berkatu. Azpeitia. Osa, dana posible da modifikatu. Argazkiak posible dia kendu baita, beste argazkiak jarri, osa, dana, hoi ondo dau, porque askotan igual, ba ez dakit, kanban eta hola, badaude plantillak, baina ez gure ideiakin, ez gure estilo pertsonanakin hemen, osa, zuk esate duzu estiloan, eta nik esan diot un estilo sencillo, baina si le digo un estilo más moderno, tecnológico, tal, osa, beste estilo bat, guztiz diferenteen goit. Nera, zue poste dugu. Kanbak eta bere plantilla zebeta hori liberdezu. Hori da. Ea kreaite izura. Claro, baina eske hemen egiten dizuz, osa, kanba da gehiago, nire ustez diseinu aldetikan asko laguntzen dizu, baina gero edukila zukin bar dezu, osa, bai tekstuak, bai ze jarri diapositiba bakoitzean, hemen zua iztea esaten ze jarri diapositiba bakoitzen, da hori, pronta tekstua etzela oso deskriptiboa, osa, jarri diogu, que soy una tienda de ropa y poco más. Ni jartzen badiot, vida, quiero la primera diapositiva que me pongas mi historia la historia de mi empresa, tal, osea, pues jarri diapositibako itzean zer nahi dezun, eta berak egiten dizu presentatu modelo bat. Nun gero zu posible dezun editatu dana, vale?
Eta ikusi ez dute deskarga, deskargar, eta zuzenean nire drivera. Balixoren horrek sare sozialetako uz bat, karrusel baten plantilla horiteko. Ea posible dune egin. Bai, ez dut ez probatu, baina posible du probatu. Ez que bukeia presentazioan askera biltzen dugu, porque azkenian hainbeste jarduna ditela ditugu, base bezala ondo dau. Hemen, herramientas hori kanbas bat izango zan baita, ez? Jo, karo, zune ez egitea irudia sortzia. Instagramu karusela izita. Bai. Eta hor, imagen bakoitza eta baita ere eduki horrekin, hau da. Izango zen berdin, baina Instagrameko posteko formatu horrekin. Ah, vale, osea, vale, vale. Zuk komertzio baten PowerPoint bat, ez tezu igual zuten, baina egunero jotazun. Vale, bakizu ez dimensio dituzten horiek? A ver, dimensiones... Berez egingo du, porque kanbakoitako die, hortako die. Dimensionia publicación normal, Mira, hemen dau, cuadrado 1.1. 1.1. Ez que 1.1 kuadrado hori bain diferentzia postana. Ah, bai. Bai, ez que hori ginen No estoy muy metida. Ontsa zango ez. Leheneko vertikal biztezina. Bueno, mientras voy escribiendo. Miguel Arogay bider, Miguel Iruren latarra. Vale, itxoen ointxe galatiko izu berrize. Hazme, bueno, créame, por ejemplo, 6 imágenes para un carrusel de Instagram con dimensiones. ¿Zenbat esan diazu? Miguel Arogay bider, Miguel Iruren latarra. Berro. Fixe. Sobre. Ten ninguna adibidez. Algo que se os ocurra. Claro, hoy día porque Gemini era generativa. O sea, Si no le decimos, se va a inventar cualquier cosa. Sobre los del nueva temporada altzari llenados, Sobre los nuevos productos que vamos a comprar a batería. Quiero que cada post, claro, ¿qué queremos que muestre cada post? O que nos proponga algo. Nik uste erakutsi temporada berrien aurreapen bat bezala datosten produktun. Quiero que estas imágenes muestren como... O sea, lo puedes escribir mal y... Vale. ¿En qué estilo le pedimos? Algo importante. ¿En qué? ¿Qué estilo? Hor berez, hongo zen aukeri bat ere zuk esateko, bueno, nire kolore korporatibo... Claro, bai. Pizket estilua Bai, de hecho, gero baita ikusiko dugu irudien aplikazioan, justo aztenean oinatinean nintzen baita jardunaldi bamaten, eta esan zein bate, jo, niakate bizketa den da bandoseke, marka honena, posible diozu esan jartzeko mutil bat arantzazura igotzen gure bizikletarekin eta gure maiotarekin, eta inzion. Así que, bai. Vale, bueno, quiero que las imágenes lleven un estilo... No sé, alegre, fresco, a ver qué nos hace. Baina bai, posible diozu jarri zure brandinga, zure webgunea. Vale. A ver, hau ez pinez probau, hori, hemen esan ez ikusten hemen cargando nano banana. Nano banana da, oza, hemen herramientas eman diotenian, ez dakit ikusten duen gure, ez da, Plátano bat. Ah, bueno, pero no, esto no queremos. Baina, pixkat kutre, no? A ver. Ez que negero hori baratzen bat. Ez que
Es que, osea, presentaziorako bai, nik hori erabiliko nuken igual, Leonardo, ere gustu izuten aplikazio baten, eske esan dizuet, netzako irudiak egiteko Gemini ez dago berena. Osea, eta hori daukala Geminiek, herramienta berri bat, atea zutela orain dela, esango nuke 2 hilabete edo, deitzen dela hau. Ikusten dut platanito hau, deitzen da nano, banana. Osea, azkenean, Geminiek bere aplikazioaren barruan, gero ditu, beste aplikazio txiki batzu, guzti hauek bezala, segunta ze gauzetarako, presentazioak egiteko, Canvas, argazkiak erabiltzeko nano banana. Halare, netzako nano banana ez da hoberena argazkiak egiteko, gero erakutsiko dizuet beste aplikazio bat. Vale, nik batez ere, Gemini hori erabiltzen dut, ChatGPT moduan, gauza galetzeko, ezakit zer eta bat, eta gero presentazioentzako batez ere, osea, presentazioak egiten ditu oso ondo. Kasu honetan, ez du egiten nahi duguna, bestia bezala, baina bueno. Gero, Vuelve a decir Carlos de imágenes, se baño plantilla de... Ja, bai. Hicimos pruebas, hori da. Bai, nik asko ez erabili, hori posible diozu. Hor, segun zertako da, importanti da neurrik ezartzia. Hombre, eso que te vas a ahorrar. Bai, lo único, honek egin digu bakarra neurri hortan. Bero gozak neurri hau dakate. Hori da, Zuk azkenean, zuk ez bali maiozu informazio bat ematen, berak inventa hau ingo. Orduan batean egiten dizu, apaisau. Osa, ez eta apaisau, nahi. Eta orduan, karo, gero ez da... Imaginatzen da, ez? Argumentizazioa. Bai, horregatik anprontak garrantzitsua die. Vale, hau da aukera bat, hainbat aukera ikusteko zer gauzak posible dien egin, vale? Gero, jarriko zuet, ikusiko dugu nahi dazu zure kasua, lehenengo sare sozialak egiteko ez nekan ariketa hori, baina nik hori egingo nuken ChatGPTen, vale? De hecho, dakatemen bat ikusteko beste aukera bat hemen. Nik adibidez nire, nik egunerokotasunin historiz eta inotzeko, normalaitet, zapatiera kutzi, poltsiera kutzi ez, bideo horrek, baina azaltzen aizu jantzi eta duzkun, musiki jartzeio, eta listo, baina bai gara azkotan, igual post bat nahi dut Garo, nire herramienti da hau, nire zoni da den dit, argazki poli bat nahi detatean, o pixket maz profesionalei ez dauket baliabideik, orduan askotan zaio ditzen naiz, motatzen eskit argazki batzuk esan. Vale, horren erakutsiko dizuet aplikazio hau, argazkientzako... Osea, da como que tardatzeten, hau ez, bai. Azkenean hori da zitzen zen, azkenean erabiltzen dugu adimen artifiziala aurrezteko denbora, eta ez balimakigu ze aplikazio erabilizertarako. Hori da. Eta gainera ez diogu ondo galdetzen, posible egun ordu bete. Bai, hori da, nik paskatzatena hortako estetik. Irudientzako, benetan, erabili aplikazio hau. Da Leonardo AI, bale? Ez erabili, ez ChatGPT, ez Gemini, egingo dizkizu argazkiak, bai, baina ez die profesionalak hortan. Hortako adibidez, nahi hau asko gustatzen zait. Hau berdina, azkenen, doainik da, baina gero, ultimabe argazkiak eskatzen, esango dugu, no, bat izki pagar. Orduan, erakutsiko izan, bale? Hori zera, Leo jartzen da, Leo, bentzez. A ber, hau da, olako irudia daka. Zea bat, Leonardo.ai. Bueno, mobilen igual diferentia da, Nik mobilen ez dut inoiz erabili. Vale? Baina irudientzako, honek asko lagunduko dizu. Txaukenduko dugu. Vale, de hecho, nahi bazue, esan azu, guazen egitazukin zera bat. Aurrekoan emakumenek esan zian bezala, ez? Baina nahi dugu justo igo Instagramera argazki bat, mutil bat biziketan egiten, gure biziketakin eta baiatarekin. Guazen berdin egitea nahi badezu zure edo beste marka batekin que no sea tuyo, Osa, a ver, eso te ocurre. Usteko nola funtzionatzen du?
Claro, gero nik hor sartu aldet nik dendan dauketen Dana. zapata baten Dana. argazkia. Bida, nahi bazu egingo dugu, Dana ere nahi bazu egingo dugu, nahi bazu egingo dugu, zuria ez da markatik, guazen Adidas adidez, bale? Eta ikusteko posible dizkizula sartu. Vale. Orda, egingo dutena, bueno, eskargatu adibidez, irudi hau, ez dakit onda deskargatuko egiten. Me está descargando en... Lagu, zerbitu za argazkixia. Bai. Claro, egin ezin du da. online. Bai. Marka zure zapati zartu. Hori izatezueraz. Ni markak bidaltzen. Bestea zapatien, nahi zuz sartu Ez zapatien da, horrekin, etxetako bidaltzen dituenak Iztrian. estebe representatzen gu, porque ez dira modelo batzuk playan, ez dakiz egiten da, besti da, eta nik ez dion nahi errekotzen di. Vale, kaptura bat egingo diot. Vale, bida, guazen esatea. Adibidez, hoi bai, guazen kontekstual jartza da. Nola nahi irudio izatea adibidez? Créame una imagen. No sé, Eta fondo, sortzen prue, pertsona bate jantzita, ez? Emakume baten zeratan. Urbano, ez? Bai, nik nire zeatako baino bezala, baina era profesional baten. Vale, pues créame una imagen. Hanka bakarrika nahi eskali nola? Ez dakit, edo zer gauza ipositu egin. Bai. Las zapatillas, vaya andando. Leonardo Sola, Kanbana, Leonardo, Bai, Canva. igual, Canva aplikazioak ditu erosita hainbat aplikazio externuak. Agian Leonardo Canvan barrun ere badago. Bai. Leonardo ahí, bai Canva. Hau ez da bai Canva. Leonardo Aida. Bai. Osea, gero Canvak hori egiten du da, zu Canva sartzen bazea, pues luego tiene una aplicación de mockups, o sea, tiene diferentes convenios con diferentes aplicaciones. Ordan, créame una imagen de una chica con estas zapatillas que vaya andando por la calle. Pero no le estamos dando mucha información, aquí nos puede hacer cualquier cosa, aviso. Mis vaqueros, ez? Vale. Jantzita. Pantalones vaqueros. Y que sea natural o... No, hace súper realista, Bai. Argazkinen usatzezu. Ba, hemen, a ver. Hemen, ikusten zuten ezkerretan argazkitxo hori bezala. Tak, hor, ematen diogu. Banik hone egokoet. Lenguan inen zehazen. Zapatillak. Tak. Zer jarri ez? Googleen jarri ez horatzen, aplikazioetan jartzen zeraz. Leonardo Googleen, bai. Googleen Google Chrome, bai. Gero, askora baitzen badezu, seguru aski honek ere aplikazio biko du. Vale, orduan, sartuko dugu hau. Vale, tampoco le hemos dado mucha información, así que a ver qué nos hace. Generate. Vale, eta hemen hasten da, sortzen. Hemen incluso, posible dugu jarri ze neurritan nahi deun. Vale, kasu honetan jarri digu kuadraua. Ikusiko duzute, Bueno, baina azkenean hartzezutu nahi duzun partiere leite, ez? Baina eske oso ondo, nik ikusten eta nik pentsatzen da eskoa existitzen dela benetan. Zapatilla jantzita dikula, Ez que, ikutzen zuel, hamen erdikaleko erretatu bat. De hecho, jartzen badiogu, aurrekoan probagun, bidau da, biziketan esan dizutena, osea, maiota uzan, dendaria ere, maiota, osea, beraiek saltzeko maiota, eta eski begira. Zikletik ez bai, ez? Eta biziketa beraiena baita. Eta nik de hecho aurrekoan jarri nuen baita bat, guazen jartzea azkoitiko kalen. Es que claro, no le hemos dado mucha información. Que vayan dando por una de las calles de Azpeitia, Gipuzkoa.
A ver si nos coge bien Azpeitia, Mitikula baina. Bai. Ere baloriak ere. Bai. Baina irudientzako, oso irudi errealak egiten, ez dute ematen iaren... Nik esan zuen, nik daukat kanba egin nik dituta argazkiek eta fonduta kendu, eta gero pagina webea eta jotzeko eta kanba egin Kanban hasi nintzen baita ere, dakezati bat, hori, fondue, zune ez egia da kanba ez da bere aplikazioa. Ez da hori oso, bajartzen nion, igual nire zapati eta ponme un fondo, pues de piedra, ez, nik pixkezen. Leonardonek, bai, oso ondo pixka gehiago tarratzen du, porque oso ondo egiten du. Hoi bai, segitun kapatzegunek, osea, esan egite. Bueno, ez dakit hau Azpeitia dan. Lize hori? Ez dakit Azpeitia dan, baina, bueno. Bueno, biazen, esan. Amenguo ikustea. Pertsoni behar baino amenguo ikustea. Niko hain dela gutxi izan izuen, ChatGPT izan nien, eta 5 behatz gabizizkian, edo artegia ez dakit zer, nahiko, eta zuk esan duzuna, pues lezu, que no se vea la cara, ¿no? Pues solo las piernas. Las piernas de ella ahora valían. Enfocando solo las piernas, que se vea... Porque nik imagena zapatiak bakarrik izen berrin, zapatia bat pertsonikin baldimare atakozun zapatia. Dana, bai. Esan diozu zapatia eta enfokatzeko, ez? Bai, esan diot bakarrikan, solo las piernas, podría haber hecho solo las zapatillas, baita. La fondue... fondoa ez da Azpeitia. Adokinetaren lurreta. Bai, eski hori, nahiko erreala da, askotan igual ChatGPT es como muy dibujo animau. Bueno, ez dakit, ni behintzat froga asko ditut, eta hori asko betu dula baita, baina irudientzako honek, esan dizuet, oso ondo funtzionan. De hecho, horreko baita esan nion, tipo hau baita entzin, esan nion baita, Coca-Cola ezakatzen. Bueno, hauek adibidez dia pasada bat. Osa, benetazko tematikoa. Bari, nik gomendatzen dizut aplikazio hau. Eta honek igual lehen eskatu dioguna Gemini posible digu egin baita. A ver. Karusela nahi. Bai. Ez dakite, ez dut probau, baina igual uniko bai egiten digu kapatu. Gero honek ere bideoak tolaite ditu baita. Osea, zuke edo zer gauza posible duzu sartu, eta posible duzu esan, bez, eskatzen nahi zait, ordaintzia. Así que si vas a utilizar, tendrás que pagar. Baina bueno, hori, hau da... Zite egin, ez? Ozen bat gutxu gara dela? Ez dakit, ChatGPT ez dakit dien amagosto, olako zerbait. Baina nik hori da, aurreko noi esaten nien, azkenian, nik esaten dut, azkenian, igual dedikatzen izkiozu 2 ordu egunean gauza egiten dara zure denbora, eta enpresak zemat ordaintzen du langile batek 2 ordu lan egiteagatika. Hobeto da, dedicar ese tiempo a algo que aporta valor, que algo que... ez dakit. Baina mucho bera horri bintzen, ez? Ordaintzen zurien aplikazioa. Eske guk egira ChatGPT, karguan bai dakagu pro, baina ez dakit, karo, nik ez dut ordaintzen. Ez dakit dian 20 euro lako zaino, eske gero nik esatet, gero nik dakat Spotify, dakat Netflix, eta gauz horiek ez dut egunero erabiltzen. Osa, Netflixa, zeikus, eta azkean hiru aldi. Eta eske azkenean ulertu baita, ulertu behar da baita hori, gure laneko herramientan. Así como pago Excel, o pago, baina hori, beti lehenengo ulertu behar dugu, nik hau erabiliko dut benetan, eta gutxi erabili behar banin baet, ez dut ordainduko. Porque azkenean ditun zeakin, eso me da. Baina egunero, sortu behar bali maet argazki bat, edo egunero sortu behar bali maet Excel bat, nire fakturako datuekin, eta nik bai ordanduko nuke, porque azkenean da lan hori kentzen ditela,
nik beste lan batzuk egiteko. Vale? Bueno, hori, aukera hori. Gero, hemen jarriko ezkizuet, Topo oso patik itezela. ez du lako Como horiekin da zailen, loela argazki gatatzea. Ez hori da, ez Hori, Bai, Ez a ber, da. hoi da, a ber, bai, nik gero egia da, ez da berdina, ba, igual argazki bat egitea, ba, igual azpitiko jendia, kintola, baina hori, ba, hanka batzuk ateatzeko, ba, que tengas que montarla, esto de, ba, gaur bostetan nahi dugu gara, ba, baina eurila iteu, eta orduan ezin deukalen atean, eta, bai, Baina hori pasatzea, hori bintzat hori pasatzea. gauzaitako, bai, orduan zure kasuan, ba, jartzen diozu, zuk saltzen duzun produktua, ez? Ba, hombre, egia da, gero ez da argazkiak edo zuk sartuko dizuen kalitatea handiago okitze bau, asko zogoten dizu. Porque berak, ulertu behar duen nol, porque zuk argazki baten, nik honen argazkia ateatzen bat, Leonardo ez daki atzeko zatia nola da. Osea, ingo dizu honena, baka, zuk imaginatu bilatzen badiozu igual guztia, pues te hace incluso mejor. Osea, tenían... Igual, hiru argazkitan hautze aurre. Bai, osea, seguntaz eskatzen diozun, igual seguntaz eskatzen diozun aurreko partia eukita nahikoa daka, baino bestela inventaten gau, porque hau dena generatiba dira. O sea, se basan en lo que tú le envías. Si no le envías, Zaude bili, oindik eta hoi da. zure motatroki hartzen. Hoi da. Txap GPT eta ez alde behi informazioa hartzen. Behari edazkebe, porque azken horiek bete inberdituzte informazioekin, ez? Nola bete, ez dut ulertzen? Zana, txap GPT, por ejemplo, horrek behar ez aldauko informazioek. Txat GPT kartzen informazioa toki guztiatikan. Esan hori sortu dunak, o DeepSeek, o hauek, hori sortu dunak, hor informazioa bolkaber debe horrez, gero nik aldatzen baldin badio zehose hortiken jasotzeko, Ba, a ver, es que hoy azkenean, o sea, desconozco cómo se han hecho los chat GPTs, baina hoy día algoritmo hutsak die. O sea, hoy azkenean hartzute datuak daindatik, o sea, da internet guztia hor baldin badao, hori esan nahi dut. eta gainera guk esaten diogun guztia hor dao. O sea, esan nahi dut, dana hartzeu, o sea, todo lo que está en la nube, todo lo que está en internet, todo, o sea, da como... Baina zeatik endi orduan batzuk hobiek eta bestiek txarro, Porque txarro ematen. Porque se han especializado en X. O sea, Leonardo ez dizkizu en textuak, porque se han especializado en imágenes. Hori. Bai, baina, osea, esan nahi dut, azkenian, gero daude beste batzuk dira espezifiko, ba hori, podcastak egiteko, beraik ez dakate azkenian Googleeko, osea, zuk ez dinozu galetu, dame la previsión del tiempo de Donosti en estos 14 días, porque se han especializado en hacer podcast. Osea, bueno, ez dakit hori esan nahi zen, Bai, azkenin. Eta ChatGPT eta Gemini eta guztiak azkenian da, como si fuese una enciclopedia, un diccionario gigante de, o sea, todo internet, de todo el mundo, eta gainera, lo que todo el mundo le estamos diciendo, hombre, horregatikan, o sea, gaur egungo enpresa handienak, inbertitzen dutena da datuetan. Osa, nire ez egon ez urtez multinazional baten lan egiten, eta guk gehien inbertitzen genuen, bueno, batez ere, zan datuetan. Pues comprábamos datos de Mastercard, comprábamos datos de... porque queríamos entender cómo se comportaban nuestros usuarios para ahorrar dinero y tiempo. Eta enpresa guztiak datuan nahi dute orduan gu, ChatGPT-ri datuak oparitzen ari gara. Jogu nahi duelako, Zezuk adibidez, usaltzen bazea, iniciar sesión, alguien se ha leído las políticas de protección de datos y todo eso. Aurrekoan ez dut, no, pero si nos están robando. Ya, pero tú te has leído, tú aceptas. No, pero es que si no aceptas no puedes usar, pues no uses. Pues vete a la biblioteca. Orduan, baina eska bat gana bezala, interneta sortu zen bezala, no? Hasian beldurra zen, ja, zenek ez du interneta erabiltzen, zenek ez du Google erabiltzen, eta gero ez da gutxi honekin. Orduan, hemendikan 2 urtera izango da, zenek ez du ChatGPT erabiltzen, eske, vas a ser raro, si no usas, ez? Estrako, ChatGPT oso berria da. Ezak inoiz hasi nintzen erabiltzen, baino... DeepSeek, hasi zan, ez? DeepSeek.
ez dakit, txinu edo ez dakit, seguru aski txina. o oso merkeo, ez dakit, zeo zan. Horregatik, eta gaur, egunero daude aplikazio berriak. Eta orduan, nire ustez, beldurroki berrian lanak kenduko digu ez da hori baizik eta da, berze datuak ematen ari gehan baita. Porque askotan igual, jende asko erabiltzen dituzte fakturentzako, optimizatzeko eta bar, zu hor datu asko ematen ari zea baita. Orduan, kontu zibili behar da, a ber, musiko nahi... Lana baitare kenduko gu. Baina lana kenduko gu, Ene- garai baten traktoriek Kendu egiten du lana aldatu. O aldatu, bai, holan berria sortu. Hori da, edo lan berriak sortu. De hecho, hain, gukai ez elkarguan enpresa pilatekin egiten dugu lan, gauzak automatizatzeko eta bar, ia aplikatzen ari dira beraien prozesu tamaino, ja, enpresa industrialetan, beraien zeharako, para fabricación, lo que sea, están aplicando IA. Entonces, lo que hacen es cambiar pues, lanpostu hortan, orain, pertsona horrek ulertu beharko du ia hori nola funtzionatzen duen, gero hori moldatzeko. Hoi da, errealitate horretara, baina beti jakinda, hori, azkenian, oparitzen ari gala gure datu pertsonalak, ChatGPT gehientsuenak erabiltzen dugu gure bizitzarako. ChatGPT badaki ASMR bai duten, ez dituten, pareja dudan, ez lan egiten dudan, ez, informazio guztia daka, badaki hasta psikologikamente como estoy, ez, kasi. Berak kontatzen dio bere bizitza, ez, orduan, posible da hori egin, baina beti los pies sobre la tierra, jakin da, hori, ez, Instagramen ez dela, Azkenien, pertsona batekin aiko bazineke bezel. Hoi da, baina pertsona horrek tiene un almacenamiento infinito. Bai, hori. Ez gure burua bezala. Orduan, jakinda hori, ez da beldurroki behar erabiltza, de hecho, benetan lanean guk asko erabiltzen dugu, baina ez berak egiteko lana, errezteko prozesuak. Azkenian, daude prozesu batzuk oso manualak, baina ikusiko ditugunak ariketa gehiago, ez du, zertako gona ez, 2 ordu, datuak Excelen hola tuntun jartzen eta denbora galtzen egiteko la estrategia de no sé qué, eso igual ChatGPT no me lo hace tan bien, pues nahiago de ChatGPT datu horiek Excelen bolkatzea minutu batian, eta horrela nik eukitzea denbora, estrategia egiteko. Edo argazkiak atatzeko berdin bai. Viaje bat inberdezula eta prepárame un día en Madrid. Claro, es que zu pentsa dakala informazio guztia. Zu besti dutzu esan, pues mira, me voy a Madrid. Incluso le puedes decir 3 días y quiero ir a los mejores restaurantes de Madrid, o a los restaurantes más cutres y te va a sacar en función de lo que te diga. Baina, hor dako importantia da que el prompt sea súper específico. Si vas solo, si vas en pareja, si vas con 10 amigos, tal... Baina, a la vez le estás dando información. Si el gente sabe que tú vas a estar en Madrid. Sí. Baina hori, vale. Leitxerak utxiko izkizuet, galdera gehiago baditu esan, esan lasai. Nik jungo naiz gauza gehiago erakusten, vale. Ekarrizkizut hemen, gero ekarriet, ez dakit zuei asko interesatzen zuen, ekarriete ariketa hau, porque bai esan digute askotan administratibo aldetikan ere, merkataritzan beharri badagola, ez? Adibidez, fakturekin. Askotan, igual faktura pila ditugu, ez dakit zer, eta kontabilitate hori, igual merkatari txikiek ez dute asesorekin lan egiten, eta bereek egiten dituzte kontabilitatea manualki. Aukera dago ChatGPT zu pasatzen dizkiozu faktura guztiak, imaginatu. Hilabeteko faktura edo zein modutan, nik gomendatzen bai PDF-en, porque gero ez da kalitate hobi auki hobeto ingo izu, y te vuelca en un Excel. Eta horrela dakazu prebisioa, imaginau, hilabete hortan ze fakturatu dezun, ez dakit zer. Nahi zu, interesatzen zu hori ikustia edo nos lo saltamos. Vale, guzti da aukera hau, komunikarri dara, bai. Nortako informazio eman behar diozu, fakturena bezala, karo, fakturak atxigitu behar dizkiozu, bai. Bale, ikarritzut beste ariketa hau, kasuntan da, hamburgueseri batena, baina hau posible aplikatu edo zertarako, bale. Nik jarriet kaso, zenik leno, jatetxekin eta baiten un lan, eta, askok hau galetuten zeaten, eta nik denbora pila galtzen honekin.
Azkenean, jatetxe gertatzen zaien, batez ere hamburgueseriei, pizzeriei eta bar, McDonald's eta kate handik zituztela konbo pila, eta azkenean jendeak nahi duna da diru aurreztu eta bakarrikan konboak erosi, osea, konboak die menuak, ¿vale? Orduan, nik jatetxe txiki asko duten, jo, nosotros también queremos tener combos, ¿me puedes hacer un plan de qué combos te parecen atractivos según nuestro menú? Claro, zen lana da hori, azkenean, sartu hartzea beraien webgunen ikusi ze hamburguesa guztia dituzten, ze datea, ze prezioak, ze kombinazio posible dian egin. Nola aurreztu gaina diru hori, porque, claro, menua da, diru pixkat aurrezteko, ez? En vez de comprar un menú unitario. Eta galtzen zenun denbora pilo bat. Hemen ekarri dizuet adibide bat, vale, zuk chat GPT-ri jartzen badizu prompta hau dala. Voy a adjuntar un enlace kasu honetan atxikituko dut hamburgueseri baten webgunea. Vale? Ikusteko nola dan kapaza webguneko informazio guztia hartzeko. Vale? Voy a adjuntar un enlace de la carta de mi hamburguesería, analiza todos los productos disponibles, hamburguesas, o sea, dana, ¿vale? Salsas, pum, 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 y genera recomendaciones de combos, de menús, pensando en diferentes tipos de clientes también le estoy pidiendo. Pues combo individual, familiar, económico, premium. Y encima, para cada combo, inclúyeme un nombre creativo, qué productos incluye ese combo, sugiéreme encima un precio, ¿vale? Viendo lo que cuesta cada cosa. Y encima hazme una breve descripción. Claro, nik esan diot ze informazio nahi dut, orduan garrantzitsua da promptetan esatea informazio hori ze formatutan nik nahi dut jaso. Ze nahi dut tabla baten jaso, Excel baten jaso, irudi baten jaso, ¿vale? Orduan hori bai esan bat diot. Eta jontan, bueno, jarri diot, además sugiere no sé qué, organizan la información en una tabla clara y fácil de leer, ¿vale? Orduan, nik hau kopiatuko dut, eta jungo naiz chat berri batera, eta jarriko diot hau, eta gainera jarriko diot webgunea. Vale, jarriko diot, hamburgueseria hau. Tak. Eta, no chat hemen. Vale. Honek, pixka gehiago tratatuko du, porque azkenian, lehenengo duna da, ja egin dituz. Presentazio konozu bialduko. Bai, dana, eta bideoa baita. Bai. Mira, yo le he pedido una tabla. Esplikazio Claro, nik eskatu diot formato tabla, ¿vale? Baina eskatzen badiot Excel formatuan, Excel bat egingo dit. Edo beste formatu batian, ilustrazio moduan, ilustrazio egin. Begira, eske ya tabla indik, dana, nik eskatu diot, tabla de combos recomendados. Pues un solo y satisfecho, claro, porque ni baita esan diot que me haga nombres, ¿vale? O sea, pues solo y satisfecho, me parece la leche ese nombre. Pues una hamburguesa elegí, patatas fritas caseras más un refresco. Precio nos sugiere, ¿no? 22-24 euros y nos incluye un 10%, o sea que un ahorro del 10%. Descripción, perfecto para una comida completa, pan. Fiesta Burg Farm. Para compartir, económico pero delicioso, el Burg Premium, bueno, sin más. Taguero, pues notas para combos atractivos, bueno, sin más. O sea, Gaña encima nos hace un resumen de precio base, de dónde se han sacado esos precios, no sé qué. O sea, desde aquí es como bastante sencillo y claro, ¿vale? Ni quiero me posible, dicen, no, pues de cada tipo de combo hazme 3 combos o hazme no sé qué. Hau da, adibide bat, baina, bueno, hola, 1000 gauzekin posible da egin, o arropa denda bat, vida, déjate, te inserto en mi web, quiero hacer una semana de descuentos, entonces analízame los precios, en base a los precios, hazme un plan de qué productos me propondrías poner o sea, qué prendas me propones poner en descuento. Hau chat GPT da. Bai. Baina, bueno, hemen gara gusto daut baita, O sea, nik kontako, Jeminaiek ere segurazki oso ondo zula hau. Baina hau nahi kondo dago. Bai, ezagit. Mekanikarik ni dugurozuen ez derekin zeratzen da. Bai, aprobetxau. Bea iotzeten zapata horren deskripzio ere, alko zen,
Osea, nik jotzet, imagina, zapata hauek, Bai, eta zapata horrei deskripzioa jarri behar diot, non gero sartzen pertsonik ikusteu. Zapatilla, de la marca Tony Pons, de Lepar, hori, ez da bialtzen, nik inventaitet. claro. Da batzutan, Pues este te dice todo. vale. Gañar, le puedes poner, pues hazme Bai, en un tono más chistoso. O en un... Ja, Posible de proba, ¿eh? hori, ozueli ez emateko, Mira. takoi ez emateko, eta... Bida, guazen ari ez jartzea, jarri degun zapatilla, ¿vale? Bai, ez ez ditu eukitzen, ez hori da gure problemik guk, zantzidun asko ez teura bai, pagina batean zantzen, orduan, nik inventen ditut. Claro. Askotan, falta zatzula. Ba, bida, zuk imagina bueno, Adidas da, baina, Bai, bueno, bai. zapatilla hau goigo behar dela eta inventatu behar du deskripzioa, ¿eh? Bai. Vale. Necesito que me generes una descripción de las zapatillas que te adjunto. Hau txajantik naiz, ez? Bai, yo le puedo facilitar de que son unas Adidas. Son unas Adidas. Pero quiero que me detalles todas las características. Además, quiero que la descripción sea en un tono cercano y amigable. A ver, ¿qué más le podemos poner? Bueno, cercano y amigable. Luego, si no, ya. Bueno, encima, primero nos da como una descripción de las zapatillas que tienen compradas son unas Adidas Gazelle, o sea, ha detectado. Bueno, pone ahí Gazelle, bueno, vale. Pues aquí nos hace, me está pareciendo una chapa, ¿no? Por ejemplo. Bueno. Bueno, baina en resumen, Una chapa. Jarri jozu. Vale. Házmelo mucho más corto. Es para compartir en redes, por ejemplo. En baita, si no os gusta lo que os está poniendo, si le dais aquí, le detienes, porque askotan bestela itxoin bar dezu, txapa guztia botatzea, gero esateko no me gusta. Hori da. En ante color crema, o sea, te detecta que es ante color crema, con las icónicas 3 bandas de verde oscuro y el detalle gazelle en dorado, combinan elegancia y vibra urbana a la perfección. La suela gum en tono caramelo le da ese toque vintage que nunca falla. Clásicas, versátiles y con personalidad. Perfecto. Ya está. Eta hori, o sea, hori, le tienes que insertar la foto. Ba, ez argazkile, ez baldin mazeakun neukea, eta laizuen. Hori da. Azkenean, nola ez dien, Adidas batzuk... Baina, o sea, nik adiz ez diot esan que son beixes y de hecho ha dicho, a ver, en ante. O sea, de hecho, o sea, si haces grande sí que se ve que es ante, pero yo pensaba que era de plástico. O sea, imaginado. Baina posible diogu jarri, unas zapatillas que no sean plástico. Hoi da, gero zuk azkenen hau kopiau eta ez du, no me convence. No es antes. Baina bai, o sea, azkenean tiene esa capacidad de detectar las Adidas Gazelle que nunca fallan. Ante crema, 3 bandas verdes y suela gam caramelo para este look retro que combina con todo, sencillas, clásicas y con rollazo. Nada. Ya tienes. Bai. Nugai dago, hemen gertatuko zaizuna da, osea, ontako askora behar bali madezu, nik bai gomendatzen dut pitzea ChatGPT premium, porque seguru aski, soaren entzi dio igotzen argazkia, eta igual 3 aldiz gehiago utziko dit, baina gero ja esangoit, idatzi bai, baina argazki gehiago ezin dutela sartu. Hoi esangoit. Pagatzeko. Gero behin janik edauketen nien zea, gero Eta de hecho, asko antzeko dio, orduan gauzen da. para que ellos se protejan un poco, eta danik esan dizutena, beti jartzen dute esaldi hau bilan, ¿vale? ChatGPT puede cometer errores, considera verificar la información importante. Hau da nik lehen esan dizutena, o sea, es una IA generativa.
Si nosotros no le decimos, se va a inventar. Orduan askotan, batez ere, para cosas académicas, de trabajo, tal, según ze gauzetarako, hombre, pues si fallo aquí no pasa nada. Baina, según ze gauzetarako, kontuan izan behar da, vale? Orduan, orain erakutsiko dizut notebook LM, vale? Notebook da kuaderno, esan nahi du. Vale? Hau baita da Google-ena, vale? Jakin ezazuen. Orduan, nire kontua. Vale, Notebook LM no es generativa como ChatGPT y Gemini, o no es tan generativa. Honen izan nahi du lehen esan dakua, nik ez baiot informazio bat ematen, si ve que hay carencia de hay aquí nomás completa esta información, no se lo va a inventar, ¿vale? Eta gero, ondo dago, batez ere bukatzko erabiltzen dugu, ez dakidan zuen kasua, baina igual ditugunean, dokumentu oso orrialde pilo batekin, o batean egiten zaigu una notificación del ayuntamiento, ez dakitolako gauza, o cosas académicas, ez marketingeko irakasleak eman digu kriston tekstua irakurtzeko eta laburpen bat. Karo, niko ChatGPT-ri eskatzen baiot, nahi beldurra emango zian ChatGPT-ekin gozian laburpena, porque posible du inventatu, eta karo, kontu zibili behar da, porque irakurri bali maiazu tekstua tal, pues eres capaz de identificar lo que se ha inventado, pero si no, no. Eta notebookek hori ez du egiten. De hecho, ondo dago, porque laburpenean, argumentatzen dizu gauza bakoitza, nundikan atera duen. Hain ingo dugu proba, bale? Orduan, nola erabiltzen da hau? Eta gero baita erakutsiko dizuet, ze gauzak gehiago egite ditun, porque da... Ikaspitza dago. Ikaspitza. Bai, eta igual dokumentazioantzako zuentzako ez da interesgarria, baina honek baita egiten ditu ahotsarenak, gero infografiak baita ausarez duetako oso ondo dago, erakutsiko dizuet baita. Nahi bat erakutsiko dizuet laburpenana eta gero sortuko bat beste gauzekin, bale? Nik hemen deskargaudet interneten, osea, no... Una tesis de marketing, creo que era de no sé qué. O sea, ni me lo he leído, Bueno. Tesis. Una tesis de no sé qué universidad. Bueno. Jarriko dut honea. Hemen beti sartu behar diot artxiboa, ¿vale? Porque berak ez du inventauko. Berak necesita un archivo para que nos dé la respuesta, ¿vale? Orduan, nola da konfigurazio? Bueno, pues alde batetik daukagu hemen, ingo zaigu igotzen guk igotako guztia, ¿vale? Kasu honetan da PDF bat. Oain beak egingo duguna da laburpen txiki bat zer esaten duen tesis honek, kasu honetan, ¿vale? Eta gero hemen en el estudio, guk posible digo esan que esa información que yo le estoy pidiendo, en qué formato quiero que me lo devuelva. Si quiero que me devuelva en un resumen de audio, en un resumen de vídeo, en un mapa mental, tal. O sea, hau adibidez, oso ondo dago, pues digo, pues hazme un mapa mental, o sea, un esto de esta tesis. Bueno, hemen lehenengo egiten diguna da resumen bat, ¿ez? Pues esta tesis académica propone el desarrollo de una estrategia de marketing, bla, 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 bla. Vale, muy interesante. Yo ahora le digo, hazme un resumen de este documento y resáltame las 5 claves o que debas saber. Ikusiko zue, a diferencia de ChatGPT, cómo nos devuelve la información. Hone pixkak gertatzen du, jakin ez zuen, bueno. Vale, ¿ves? Orduan, jarri digu laburpen bat, eta jarriko zizkian 5 claves, efectivamente. Eta hemen ikusten zuen numerito hauek, son para, te dice de dónde se está sacando esa información. O sea, de la parte del documento de dónde se saca la información. O sea, berak ez du ezer inventau. Hau oso ondo dago, ¿vale? Sin más afinación. Orduan, nik, tesis honekin, zatiot, vale, pues en vez de en esto, pásame en formato mapa mental. Bai, esatet, nik imaginatu ikasteko o informazioa ulertzeko nahi eskemak gustatzen zaitu ulertzea, ez? Bueno, hemen sortu dit, orduan jutera izena y me he hecho mapa mental. No sé si está bien o no, pero bueno, invitado.
Ahora, en vez de mapa mental, quiero que me hagas, a ver, mucho bat, dame esto. Vale. Erakutsiko dizut beste gauza eta hau posible erabili sarestoetako, dala infografiak. Ez dakit bakizun zer da infografia bat. Bueno, orain erakutsiko dizuet. Hemen eskatu nion aurrekoan ChatGPT-ri que me hiciese un guión sobre vida saludable. ¿Vale? Guión inventado, ¿eh? O sea, me he leído el guión. Orduan, nik sartziot gidoi hau notebookari, tak, oain, berriro igoko dit, ¿vale? Egingo dit hemen laburpentxo bat zen den inguruan da. Osa, gidoi hau inventatuta da baita, Nik hau ChatGPT izanean, porque ChatGPT hortako bai da inventatzeko da el mejor. Orduan esan nion inventatzeko, proba hau egiteko. Orduan, hemen hasten zait igotzen, pixka bat erratzen du, eta erakutsiko dizuet nola egiten dituen infografiak. Ez da kargatzen deskargatuta dakat infografia, baina bueno, ikusteko zuek nola igual erakutsiko dizuet, bitartean gero ikusiko dugu. Nik eskatu nuen infografia bat sobre vida saludable. Eta hau intzian. Osa, adibidez, no caso, imaginatu, me parece perfecto, pues, si eres nutricionista y tienes Instagram. Adibidez. Baina eski hau posible zu egin, bueno, nik estiloa maniolako, baina, imaginatu, vamos a lanzar unas nuevas zapatillas eta yo te voy a poner a Notebook LM, le pongo las 5 características de estas zapatillas y le voy a decir que me haga una infografía de eso, con el estilo moderno o actual, de moda, tal. Nik esan nion que me hiciese un poco así natura saludable, ¿vale? Baina hau intzian. Osea, netako, ez dakit, netako taola, ontuzu, webgunetarako taola, iruditzen zait oso ondo dagoela, ez igual askotan, hori ez, produktu berriak, eta hola, jartzen zu texto bat de ese no produkto, nadie se va a leer, baina aldiz, horrelako zerbait igotzen badezu, ez, bueno, nahiko, no es esto, habito de están bien, baina bueno, nahiko zait. Orduan hemen, nik adintzait digo, pixkataratzen duenek, gehiago, ChatGPT baino gehiago. Baina nahi ez bai irutzait aukera ona, hori bat, zapatilla batzuk, o lo que sea, o edo zer gauza, osea, berez. Baina bai importantia da, informazioa hemen zuek eman behar diozue. Orduan, imaginatu, zapatillena, lehen ikusi eguna da. Nik jungo nintzen ChatGPT-ri jarriko nien argazki bat, zapatillena, lehen induguna, eskatuko nioke dame 5 características de esas zapatillas, que me den formato doc, ¿vale? Jungo nintzen notebookea, sartuko nion doc hori hemen, eta eskatuko nion infografia bat. Vale? Eta generatuko zigun horrelako zerbait. Zakit. Ikusteko zenbat gauza posible dien egin, Oain erakutsiko dizuet, beste gauza dala lokura bat, gidoi honen podcast bat. Bale? Ikusteko zuen nola den gidoi hau, bale? Nik eskatu nion ChatGPT-ri gidoi bat egiteko. Nik esan nion ChatGPT-ri, hazme un guión para un podcast que voy a realizar con un compañero sobre hábitos saludables. Eta beak egitean titulua, pequeños cambios, grandes resultados, ¿vale? Eta hemen jartzen dit, elkarrizketa guztia. Entrevistador, invitado, no sé qué, no sé cuántos, ¿vale? Orduan, nik hau, iniona da sartu, erakutsiko izutu zenian podcasta, porque taratuko du desente, Egin sartu, dala gidoi hau justo, sartu nun, eta kasu honetan, en vez de eman infografia, ¿vale? Eman nion resumen de audio. Nik resumen de audio-tan jarri nion. Quiero que el resumen de audio sea en formato podcast, ¿vale? Porque bestela, resumen de audio simplemente da, berak irakurriko du tal cual gidoian jartzen duna, baina nik este medio ya resumen de audio en podcast va a poner entonación de entrevistador y entrevistado. Vale? Horren, erakutsiko dizuet audio hori. Deskaratuta dakatela baita, porque bestela honek pixka gehiago du. Deskargatzen du MP4, vale? A ver. Voy a abrir con
Aber entzuten dan, Porque batzutan, vale. Bienvenidos a El Debate. Hoy nos adentramos en una de las cuestiones, yo diría, clave del bienestar. ¿Cómo construir hábitos saludables que de verdad? Egia hemen que de verdad, testua gaizkitzatzen, orduan, testua gaizkitzatzen baldin badago, pues, De verdad perduren. El punto de partida es un material que defiende una filosofía de cambio gradual. O sea, la idea de que Y es que pequeñas ikusi acciones entonazioa. consistentes, repetidas en el tiempo, son el verdadero motor de la Hainbeste transformación. pertsona sartuko da. Y es precisamente ahí, justo ahí, donde encontramos una tensión muy interesante para analizar. Porque la gran pregunta es esa estrategia de pequeños pasos, cosas como, no sé, caminar 20 minutos al día o beber un vaso más de agua, es universalmente la más efectiva? O si por el... Bueno, sin más. Ikusteko, a ver, me ha abierto ahora un... Ba, hori da, adibide bat, ¿vale? Claro, también pues podéis hacer podcasts. Baina, bueno, dakit, beste aukera bat posible dena egin. De hecho, hemen, nik ematen diotenean resumen de audio, claro, nik esan nion gazteleraz egiteko, baina posible zu esan ingelesez egiteko, oza, naiz eta notebooka informazioa gazteleraz egon, te hace una traducción y luego te lo dice en inglés. Aurreko amatera dizean, euskeraz posible da egin, ez dakit, ez dut proba egin. Goin kargatzen bani bada egingo dugu proba. Baina hori, zu posible zu jarri, obviamente hizkuntza, eta gero tipo de entonación. O si quieres que hable una chica, o que hable un chico, o tipo de voz, acentos, o sea, dana posible zu jarri. Duración del audio, baita. O sea, ba, bueno. O sea, igual gauza hauek ez die hainbeste erabiltzen, ba, gian irudiak bezala, edo tekstuak bezala, baina, bueno, pues jakin ezazuen baita, ba, ba, gauza hauek ere posible diela egin. Vale? Ez dakite zalantzan bat dakazuten hemen. Ez. Vale. Beste kasun bat ola, aprobetxatzeko beste kasun bat ola ikusi nahi badezue aplicado a vuestro comercio horrela, ba, berak egin duen bezala. Guk adibidez egin zitugu asko imagenak. Gero egin zitugu imagen horiek egokitu. Bai. Igual imagen oso basiko dira. Eta gero prompt zuk esan desun horiekin, igual ondo definiu prompt bat, estilo bat igual, ez? Ondo definiu bat zeinitzako izango ditzake, ez estilotako ez, erabilpen tipo. Eta nun behar ditu hori, oinarri hori zuk marraztu ez hori. Adaptatu. Eta nada. Guk hori da, egiten. Eta ondo egiten du, oza, ChatGPT-ri esate jo zuen. ChatGPT baino gehiago, igual Gemini. Baina gauzatzuk asmait ditu, eta oin ententu dezuetik asmazik. Ba, probatu Leonardo. Asmait ditu, de repente igual lehio bat zartzeu ez da honekun. Ja. Eta ez da, eta gero igual esinten du, eta... Porque son generativas. Igual horrek asmait ditu. Ba, probatu Leonardo. Leonardo asmatza du eta. A ver, zuk ez bai oso esaten, bai, lo único ondo asmatzen du. Osa, nahiko kreatiboa. Osa, nik beti, son generativos. Osa, guk ez bali madio informazioa ematen, beak asmatiteu. Ez que tan azar da berdezu, bestela, beak asmait. Horregatik promptak, de hecho, jardunaldi batzu ditugu específicos para prompts. Osa, nola egin promptak. Hori ondo definitzen ikasteko, ez? Claro. Hemen azkenian, zuek pentsau behar dezue, osa, jarri aiz ChatGPT-en aldeen. O imaginau, lagun batekin balin bazaude, eta zure kontatzen ego bazaizu, ba, cuanta más información te de, más le puedes ayudar, ez? O más, bauda, berdina. Osa, guk gero ez da, edozein detalle txiki, osa, argazkientzako baita, de hecho hemen, ondo dago, porque zuek hortarako erabiltzen bazute egunero, ba, posibitu zueteuki prompt plantillak. Hori da. Prompt bat beti gorde, hoi da. Aldatzia, hoi da. Porque azkenen promptak oso dute oso zailuzek izan, porque, karo, nahi baldin badet irudia oso espezifikoa izatia, karo, atzian agertuko dan guztianik esan behar diot agertu behar dun, a no ser que sea un fondo blanco. Claro, no, pues el adoquín tiene que ser negro o blanco o tal, oza, azkenian, gauza guztiek guk ez daio esaten zerua urdina dagoen edo eurila iteun, ba, beak asmatu ingo. Eta gero zut igual gustatzen. Hori da, definitzen baino zu azio. Hori da, horregatik prontak, daneako oso importantia die, eta batez ere hortako, oza, de gero bestela, mundu gazeten, no me gusta, no sé qué tal, hasta que va a llegar un punto que es que ya has alcanzado tu límite de esto. O sea, horregila da, ez du egin dut. Porque hemen jakin ez da zen nola funtzionatzen nahi ez ChatGPT batek, ¿vale?
zakin ez ikusten duzuen struktura, baino ChatGPT die txatak, bale? Osa, txat ezberdinak. Hau da, nik txat berri bat irikitzen duten momentuan, txat honek ez daka informazioik. Hau da, bukazkenean adimen artifizialin behar duna da entrenatu. Osa, gero ez da gauza gehiago egunero esan, gehiago lertuko du guri ze gustatzen zaigun, nola lan egiten dugun. Horregatik bai, gomendatzen dizuet, ez da noiz egiten zuten lan proiektuekin, ChatGPTren barruan, ez? Bale. Badago aukera bat, aparte txatak gordetzeko, osa, nik adibidez, gutxi bizu eta berri mendakaten, alde batetik daukagu, una web ya como todos mis chats, ¿vale? Eta gero hemen, proiektutan, agundo dago, porque proiektuak egitean, pues, proiektu sailkatu txatak. Ba, imaginau, ez? Ez dakit. Pues, imaginatu, malin banaize arropa denda bat, ez da, egunero erabiltzen badet txat bat, esateko, oye, pues hazme hoy un texto para redes sociales. Claro, nik hor gomendatzen dizuet, hortarako behar banaiz beti txat berdina erabiltzia. Ze, txat berri bat irekitze bazu, zure historiko guztiak galdu iteu. Osa, nahiz da, txat GPT hortan barruan, txat hori euki, da txat berri bada. Proiektu bat bezala ditzen. Hori da, orduan, ba, imaginau, ez? Nik gomen ningo nun proiektu bat beti sailkatuta eukitzeko, ze gero bestela, txatak, pues, se convierten ahí en un listado infinito de cosas. Bai, Leonardo eta bai... Hau da gehiago txatzen da, Gemini baita... Hola funtzionatzeo. Bai, orduan imaginatu, nik zait, pues, eventos. Baina paguko ez baldin makazu, aliaukoa momentu bat. Ez, lo de los proyectos creo que no tiene ningún límite. O sea, ahora como los números de chat. El número de chat no tienes límite en gratuito. O sea, dakaz un límite en el propio chat. Hori da, hori bai. Hori bai. Claro, baina jartzen dizu, hasta, imagínate, mañana a las 10. Hori, ez dakit no ez ezkipa uzaten. Baina, bueno, hemen posible dezute sartu txatak proiektuetara. Vale, pues imaginatu ez, bueno, inventa hori, baina jarri proiektuak, eventos. Vale, pues hemen sartuko ditut chat guztik que tengan que ver con eventos. Pues igual, chat bat da para que me cree imágenes. Beste chat bat da para que me cree textos. Baina horrela, euki beharrean txatakola hemen popurri baten, que gero a saber, mundo den gauzak, ez, ba, si vais a utilizar de forma profesional. Agrupatzeko hori da. Nei deixente gustatzen zait, porque ez du, bale, nola, hau, plantilla hau, egunero erabiliko duten, eta horrela baita zukuten zea, ChatGPT izaten, bida, formatu gustatzen zait, hau eta gustatzen, edo beti struktura berdina jarraitu, edo zea berdina, orduan, gero ez da hobeto jungo zaizu lana egiten. Eta ikusiko ez dute, gero ez da gutxiago jungo dara galdetzen, nola gustatzen zaizkigun gauzak egitea, nola ez, eta bat. Osa, ni bai gomendatzen dizuet, proiektuetan sailkatuta ukitzia, zeak, txat ezberdinak. Vale. Porque gero es que bestela pentsau, dela bestela zerotik anaztea. Eta hori da, de hecho, adibidez, zu baldin badakatzu txat bada, hasieran jartzen zu prompt oso espezifikoa, eski gero zerbait eskatu barri ez bakoitzean ez zu prompt espezifiko hori jarri beharrik, ze ja badaka. Ya paciente horren barruku baldin ez autuito esan. Claro, porque ya daka, o sea, es como que tú le vas alimentando. Tú le vas alimentando. Zuk irekitzen badez txat berria, irekitzen badez txat berri bat, ez daka historikoa. Eta horren ez daki, ez ezkizun mezuak izatea gertuagokoak edo serioagokoak. Praktika dut horren agariz dituzu. Bai. Ez nio, eta hau da nivel oso basikoa, gero iakin, milioi bat gauza posible dia egin, edo incluso ja konektatu aplikazio ezberdina, baina ja beste movida bada. Eta... Bai. Leonardoko badak, ni pixket simplifikatzeatik, porque nik Canva ibiltzet nasko imaginai fonduek entzeko. Fonduak entzeko. Hortako ostena esango nizun, oberena funtziozu da background remover. Bakarrekan fonduak entzeko?
Azkenin kanbak dauka hori pagaukoan. Da ez ibiltzatik bat pagau. Eta beste... Ba, erabili hau ez da ia, baina, bueno, ya te digo la aplicación. Osa, azkenin Leonardokin argazkiek sortu erbaitu ikuste baldin bat asko ibiltzetela, hori pagauko hartu erbaldin bat, ba, ez ibiltzeko kanbak pagau. Osa, ber, Leonardo seguraski posible zu egin, egia Leonardo nire ustez da potentagoa, porque ya te crea imágenes. Ja. Baina balin bada imaginau, zu balin badakazu ja irudi bat, irudia hau izangoa. Eta bakarrikan fonduak, eta fonduak entzia, hortako erabili aplikazio hau, Hau ez da ia, baina, bueno, te recomiendo. Aplikazio hau gainak gratis da, creo que no tienes límites, y te quita fondos a todo. Es que Kanban, hoy esan behar nizun, que es de pago. Bai, ba. Deitzen da, background remover, daka logo hau. Kanba ibiltzet hortako, pagina webpeako danak hortikenik zatik. Baina ordain emar da, hau da, logo hau daka, bale? El de fotorroom. Bai, uste dela, bai, fotorroom deitzen da. Bai, yo le llamo background remover. Orduan, hemen jarriko dira argazki bat con fondo, a ver, ba, imaginau. Alguna de Leonardo que tengamos por aquí. Bueno, oazen argazki bat hartzia, ez dakit. No sé. Ez dakit argazki bat posituten hartu, igual ez. Bueno, no sé. Bai, pues ahí ez, hartzatxo hau. Nik hartzen ez hau argazki hartzeko, frogaiteko. Orduan, le arrastro la foto, gaina oso horrexea da egitzea. Batzutan egia, igual ez dula, segunta argazkia oso komplejua balima da. Eta ya está. Y no toca hacer nada más. Y ya te descarga, le das download, standard resolution, porque el file sí que tienes que, baina bueno, que es súper buena calidad. Eta ya gero askotan komprimite ditut imaginar pagina webea jutzeko. Pues hau oso horrexea da, eta ez da. Hori, batiz bat, besti ibiltze baldin bat pagako hori, kanbak, zer ematen datako bakarrik. Nik kanba asko erabiltzen du, baina ez dakat pagukoa. Porque azkenian nik erabiltzen denak. Nahi ziren da gehiadak estan lan piliken dituela, porque egiten kubo erozinun, han jarri, baina albazen nien zea, eta bainitete osintokitan plankatak, zehatze da oso ondo jentzea. Bada hortako, azuk asko ez ba, igual hobeto da ordaintzea. Osa, txat GPT-ekin toda la berdina. Baina honek igual aite baldin baita gratizan. Bai, osa, nik bakarrikan agora ditzen dut, fonduak entzeko, ez dakit gero aukera dakan editatzen. Bai, ikusi ez ze azkar. Osa, de hecho, beste argazki bat ere jartzen badiogu. De hecho, argazki hori Leonardotik agateatzen egin naiz, para que sepáis. De hecho, hemen dauden argazki guztiak iakin daude, osa, Leonardokin ditu. Osa, tipa hau ez da existitzen. Vale. Ba, adibidez, neska hau. Se me coge bien el fondo. Bai, azkenin fondua gure dako... Pila bat erabiltzen dut bekitar fondo, Ba hori, berri bat igotzeko honi emaiozu ekiz, tak? Eta guazen igotzen neska hau. Batzuta ez duen egiten, bueno, nahiko... Seria, bali maitu gauza asko latzetik kan, ba igual, incluso, mira, pues que te deja editar baita. No, bueno, hemen dakazula, eta deskargau aquí, eta hemen txedakau. Eta nahiko ondo pentu dugu. Hori txurike jarri duen bezala jarriko izu. Baina ez da, berez da txuria, berez daka fondo ibida. De hecho, nik jartzen da presentazio honetan. Bea bakarrik. Bea bakarrik, bai. Bale. Tak? Bale, bai, ez dakit txurik. Ez. Atzik da ona. Así que, besto. Bai, hori no es ya, baina bueno. Horretik ez dauken zaik baina bueno. Ez, baina bai, eske niko izan argizun Kanban, de hecho eske Kanban hori atea zuten hasieran etzan pagukoa. Eta nik erabiltzen. Bai, eta gero te hace tener una necesidad. Bai, casi haciendo la de Dios. Claro, niko izan. Eta ChatGPT daola baita, van a ir limitando mucho más. Hain nahi dutena da gu probatzia, que nos seamos adictos a eso. Zagio, ala, te quito, ez? Baina, bai. Barakutsiko zut baita, ja, azken gauza bat, ja dala lo más de lo más de lo más, deitzen dela Google AI Studio, ¿vale? Voy quitando todo esto. Vale, Google AI Studio zer da? Bai, ja, baita.
Google AI Studioek egiten duna da, egiten duna da, como un estudio, zuek imaginatu, como un estudio físico, pues online, berak ditun, inteligentzia artifizialeko aplikazio guztiak toki berian eukitzia. Bai, osea, esto nos agrupa Gemini, Nanobanana, osea, dana, bale? Estudio hontan gauza pila posibilidea egin, osea, oain ikustugun gauzak eta mordo gehiago, lo único, egia da, ikustugun gauzak egiteko nahi jain bezetzei guztien, porque aplikazio hau komplejuagoa da, vale? Pues ya tiene más kódigos y tal, bueno, askotan, gauza simple bat eskatzeko, ez da beharrezkoa hemen sartzia. Baina, askotan, jendea jaida erabiltzen webguneak egiteko. Hau, eta ikusiko ez ze erresa den, bale? Juten baga hemen bil, bale? Zera, askotan igual nahi zaigu, webguneak, bueno, webguneako aplikazio, mobileko aplikazioak taula, Osea, egiten du dananik webgunea esan dizu, baina aplikazioa baita. Ba, imagina nahi zutela aplikazioa berritu, edo ez dakazu, aplikazioa ez bakatu webgunea berritu, edo ez dakazu webgunerik, edo nahi duzu una vuelta de 360 grados, ez? Eta askotan ez daizu, nondik anazten nahi zuzen, ez dakit ze estilo nahi egiten, ez dakit nola estrukturatu aplikazio edo webgune hori, honek hori egiten digu. Vale, orain ikusiko ez dute. Orduan, ez egiten dizut dana. Gero bai egia da, karo, egin barrezuna da kasu honetan, karo, obviamente, berak egiten dizu, osea, berak kodea sortzen dizu, ez da bakarrikan diseinua. Osea, zuek ezak dakizuen aplikazio guztiak eta webgune guztiak atzetikan kode badakate de programazion, vale? Orduan, zuk kode hori gero sartu darezu, edo WordPress baten, edo Wix baten hori adiela webguneko aplikazioak, baina ez duzu kontratatu behar informatiko bat kode hori sortzeko. Osea, honek ja kodea sortzen dizuen basa lo que tú le estás pidiendo. Vale? Zer moruzko erantzune da, esan dut, porque zuzak behar duzuna, baina hortiken behar zuna esan diseinu hori ja. Oain ikusiko dugu. Hemen da superimportantea pronta, claro. Ondo definido. Oain ingo dugu oso pront simplea, orduan gauza asko inventa bingo ditu, ¿vale? Baina jartzen baizu prompt bat super tal, incluso, mira, te inserto la web antigua para que veas mi logo, mis productos, cógeme el catálogo de productos y plágiame aquí, osea, hori da nahi teu, oain jarriko digu oso simplea, baina ikusteko egiten digula webgune bat, ¿vale? Orduan, a ber, zer inguruan nahi zute egin adibidez? Web sobre. Venga, va. Zenen inguruan eskatuko diogu. Ayudarme, ya tengo el cerebro un poco quemado. Nola inguruen? Vale. Sobre, daiez denda, kirol denda bat? Edo blog bat posible izan, edo... Bueno, sobre una... Pistas. Quiero que la web contenga un inicio, catálogo de productos, no sé, un blog de diferentes deportistas y contacto. Ez dakit, osea, hemen azkenean posible zu jarri 1000 gauza. ¿De qué estilo lo podemos dar? Webguna zer estilo posible eduki? Incluso posible jarri de tonos grises o tonos... La web sea de tonos azules y verdes, me estoy inventando, con un estilo actual. Bueno, oso prompt simplea da, gauza pila inventa bingo ditu, vale? Baina, bueno, zuek ikusteko informazio gutxikin zer dan kapaza egiteko, vale? Osea, gero ez da informazio gehiago sartu, imaginau, pues, honek pixka gehiotaratzen du, vale? Hemen gainera, ezker zati hontan,
juten da erakusten nola dijoan lan egiten, osea, que todo esto ya está haciendo. Hemen ikusiko dugu webgunaren previsualizazio hori, eta hemen ari da sortzen, esan dizuten kode hori. Vale, hasiko da sortzen. Orduan, kode hori, bez, hau, que parece chino mandarin, ez? Osea, kode hau da webgune guztik eta aplikazio guztiak atzetikan kode hau dakate. Bueno, kode hau espezifikoa ez nio, dena programatika da, vale? Orduan, zuk hau hartuta sartzen badezu WordPress baten edo beste aplikazio baten, ja webgunea dakazu. Postuko guk adibidez WooCommerce egin ditzu da. Zerkin? Pagina weba o tienda online dakeu WooCommerce. Es que, bueno, toki pila daude. Baina hori sartu laizkezu horra. Bai, hori da. Osea, hor ja ikusi beharko zenuke nola sartu zea hortan, que desconozco, baina bai, honek egiten dizuna da el esqueleto. El esqueleto. Eta ez dugu garu. Oso ez aldatu, bai. Baina hori ja, segundaze, pues igual Wixekin diferente egiten da, WordPressekin diferente egiten da, osea, hor ja ikusi beharko zenuke aplikazio bakoitzak, bueno, pues bida, ja sortu digu. Va vida, deporte extremo, jarri digu. Claro, no le hemos dado ni el nombre, o sea, no le hemos dado nada, ¿vale? Orduan, dena inventatu du. Bueno, kago, inicio, equipa tu pasión. Bueno, argazkia baita inventatu ditu, porque ez digu jarri argazki mota edu, baina, bueno. Zapatillas de running avanzadas, tal. Osa, gero hau dena guk adaptatu beharko genuke gure produktora, baina ja estruktura guztia eman digu. Osa, gero gure lan izango da bakarrik aldatzia, argazkiak, produktuak, eta bar, ¿no? Pues ver todos los productos. Historias que inspiran. Pues mira, Elena Gómez, mi preparación para la maratón de Tokio, tal, tal, tal. Incluso tú sabes tú, vale, pues igual gero eduki hau ez gara beniko, baina, jo, me encanta estruktura. O sea, ezkenean zuk emendikan, pues ez dautu nahi duzun guztia. Catálogo. Pues bueno, hemen izango zen, pues ditugun produktu guztik. O sea, ez que zema tratatu, 2 minutu egiten gutxigo. Pues todos, running, fútbol, tenis, bueno, jarri dugu bat bakoitzeko, baino, ciclismo, boxeo, tuntun, claro, eso tampoco lo hemos definido, ¿eh? Pues digo bakarrikan esan, no, bakarrikan futbola, bakarrikan... Bakarrik informazio gutxi horrekin. Horregatikan, blog, izan digu baita blog bat egiteko, bueno, hemen egin digu, pues, como si fuesen personas, Marcos Roca, leer más. Bueno, ahí duzen, ay, claro, es que se me ha ido aquí. Bueno, es que justo zait ingeniería en correo y no tengo. Baina, bueno, hemen egin dizkigu. Ay, se me ha ido ahora. Hemen egin dizkigu. Ahora se me ha ido. Es que konektatzen zait ingenieriako Gmailekin y tenemos un esto de bloqueo. Bueno, ikusi dezute, ez? Osea, nola sortzen duen, eman diogun informazio gutxikin, zer dan kapaz. Egiteko, vale? Gero, claro, zu posible jozu esan, esan jarri zea pronta, eta esan, utilízame estas fotos. Adjuntado estas fotos, o incluso Excel bat donde ponga el producto, el precio, la descripción, o sea, zuk azkenean dena, pues eso, adjuntado. Eta, de hecho, Google Studiok ez daka hainbeste limitazio en la versión gratuita, o sea, beste guztia bezala. O sea, nahiko desente gustatzen dizu, bai. Bai, porque ben azkenean gauza asko eskatu behar dira, o sea, ez da argazki bat, irudi bat eskatzia, o sea, da webgune bateko edo aplikazio bateko, o sea, hemen ja gauza oso handi posibilitatea egin, incluso bideoak editatu, horrelako, ya nos va a dar para 2 jornadas más, baina zu posibilizio sartu bideo diferentiak, klip diferentiak, eta esan hazme un blog de 10 minutos con los clips que te inserto. Eta egiten dizu blog bat, gero posibilizio editatu bideo hori, oza. Da, bueno, beste mundu bat. Baina, bueno, jakin ezazuen, ikusteko, eta ikusitugu lau aplikazio, daude pilo bat, ikusitugu azkenen potenteenak. Baina gero segurazki, bagian bideoak editatzeko, badaude baita beste aplikazio hobinagoak, hau baino. Azkenen hori baita gero pixkatetxen jolastea eta indagatzea. Nire ustez hemen garrantzuna adin artifizialarekin da jakitea zer nahi dudan eta nun posible dudan informazio hori topatu, punto. Eta jakitea, asko erabiliko, ez da asko erabiliko, komenitzet ordaintzea, ez, bueno, eta hori, eta pixkat buruakin
erabiltzea baita, ez edo zer gauzetarako. Vale. Ba ez dakit zalantzak dituzuenak, hemen saltea un montón de diapositivas, baina bueno, azkenean dara ikusi dugu, batez ere hau erabilera arduratsuarekin amaitu nahi nuen, bale? Osea, azkenean oso guai da dena, oso todo super novedoso, todo tal, baina bueno, azkenean baita gure pribatutasuna eskaintzen ari gea iari, eta ukituak, zenen gauza filo bat, kontu handiz ere iglibar degula, pues, gauzoikin, bale? Ba ez dakit, nire aldetik ez dakit zerbait ikusi nahi zuten beste ariketan bat aplikatuta zuen lehen lehio zuen marritu gatzezkigun horregatik. Bai, hori azkenean da etxean ordenagailua dugu bilatzia eta... Bai, baina hori, azkenean ikusi dute edo zer gauza. Edo zer gauza, bai. Ez dakit hor, bai, ez dakit eritazuke, bai, dakaz, a ber, bale, ez dituzu baderek, bai, barkatu. Komertzio txikietan nola zertan batiz bat zehatuko zen duten. Plantatuko erabiliko zen duten. Adimen artifiziala? Batez ere, eskatzen digutena da batez ere, zuk esan diazuna, sare sozialak eta antolatzeko bat egutegi bat sortzia, hau ez dakit zuri ondo etortzen zaizun. Bai, ez dut pentsatzen hori pixkatzen. Bai. Egutegi sortu adibidez zerrekin non. Niko ChatGPTekin egingo nuke. Bai, orduan... Nire automatizau hilotzia. Nola automatizau? Batzuk, imagina aurretiken dana press balimak ezu eta automatikoki igotzen putie hori ja beste aplikazio. Hori beste, de hecho, hortako HotSuite ez hau zizun? De aplikazioik. Bai, hori adiez, atzo Manu Laundarririn Instagrameko jardunaldi bat hori ikusten nahi ginen. Hemen azkenean, komentatzen genuen azan, karo, ez eduki asko igotzen sare sozialeta, gauzoik ez duzu behar, porque sabes, para subir una vez cada semana, pues subo yo manualmente tal. Baina zuk eduki asko igotzen badezu, egia da, karo, lan pila dela, bale, zuk esan bale, ChatGPT esaldia egin, baina gero, igotzen egon behar nahi, zakitzer nahiagoet igual, goizo oso bat edo 4 ordu pasa programatzen hilabetiko guztia, hortako aplikazio pila dituzu. Bukadidez elkargoan erabiltzen dugu HotSuite. Eta, azkazta pila, zehatzen, zein eta gara, ez fiatzen, paroa egin berdezu, aberrite aldun, orduan ez ditu inorrezen bat ez zeu. Dituzu, horrelako aplikazio, bukadidez, hau erabiltzen dugu, dala, popularrenetako bat. Honek azkenean zertako bai, HotSuite. Biokin Suite. Zertako gehiago dituzu baita, guk adibidez ordaintzen dugu, badakit gratuito ere dagoela, baina horrelako aplikazio, de hecho, ChatGPT posi dozu galetu. Oye, lístame las mejores herramientas gratuitas para programar contenido de redes sociales. Te vas a sacar un listado. Baina, hau zertako balio dute, guk hemen juten gea, hori, publikatzen, atzago junez, porque no sé, todo esto lo subimos manualmente. Odia adiez, OAPeko jardunaldi guztiak, ez? Nire lankideak juten da hemen, igual pasatzen du goiz batian, 2 ordu bete programatzen, baina eske ja martxoa indadaka. Eta hau bakarrikan juten zaizu igotzen, porque hau juntatzen duzu Instagrameko zure kontura. Baina hau ia baino gehiago da aplikazioek existitzen diela. Gero, hemen gehiago iak posi dizu lagundu, nik hemen zure kasunean liko nuke, neiko esatuko litzeake esatia, hain ze eduki igokot. Askotan ja ideia gabe gatzen zea, ez? Asko igo behar bali badezu, zuk posibidezu ChatGPT-ri galdetu, esan, esateko, mira, pues tengo una tienda de zapatillas, cada 2 días, voy a subir una publicación a Instagram, pero quiero que las publicaciones sean diferentes y atractivas para mi público de mujeres de 50 años, de Euskadi, fíjate baita iman informazio hori, quiero que me hagas un Excel con un calendario mensual de aquí a 2 meses o 3 meses, con cada día qué tipo de contenido y con qué formato puedo subir.
me da su posible prueba egin, y te hace un calendario y te va a decir, en formato Reel, hoy vas a subir unas zapatillas con un modelo. El miércoles, en formato historia, vas a subir la foto de tu tienda. Y así dejas de pensar. Eta gainera, ya si le subes fotos tal, hazme descripciones, o sea, yo claro, quiero hoy o zuk igotzen duzu manualmente, o con un programa de estos de HotSuite, baina adibidez ChatGPT kortan posible zu lagundu. Más a nivel, zaigo kotoain. Ziarto, bai. Eta nik bai gomendatzen dizuet, zatiago gehiago ikusten dugu sare-sareetako jardunalditan. Baina, batez ere beste azkoitin baditugu itziarrek ematen. Hori apiriti. Hoik apirilen die. Urrena WhatsApp businesseko da. Eta sexi. Hori da, gero ja apirilin daude. Hori da, gero azken santu ondoren daude. Instagram basikotik naziko gea. Hori da, a ber, hori da, askoitin izingoa, Instagram basiko izingoa apirilin. Eta gero Instagram avanzado, ja maietzen izingoa da, maietzen berzean izingoa. Txendatzen gure. Hau da aurrena hemen. Bai, IBT kaiku. WhatsApp business da hori. Hori hemen izingoa. Hoizan, martxoan, Instagram avanzadoan, asmoak Canva sartzeko, meta sartzeko bat ere, meta azken beti da programatzeko, baina Facebook eta Instagram. Meta azkenian da la gran empresa que coge Facebook, WhatsApp, Instagram eta beste aplikazio du. Meta da como la madre de todas las aplicaciones. Bai. Beti azaltzen metako. Bai. Zagoel, balera bete duguna da, beti HotSuite sartu edo kontrolatzeko... Bueno, posible da beste jardun, posible dugu itzen. Hori nizartuko nuke sare sozioetako jardunaldi. Hori da, bai, Instagram avanzado. Bai, porque egia da, adiez ni atzegoen nintzen ondarri Instagram ematen, baina azkenean, pues, zegoen, jendeak etzun egunero igotzen, orduan, claro, HotSuitera postea, pues da pixkat, ez, mucho que me estás contando. Baina, igual zure kasun, edo beste hainbat kasutan, Bat izbot dalako azkenin zuk egunero hortan ez da orduan beste gauzatzu lagatzei zuitia. Nik hemen, bai gomendatzen dizut, lehenengo, ni bete esatet, ejekutatzen hasi baino lehen, antolatzen behar da. Antolakuntza hortan, ChatGPT gomendatzen dizut. Zuk informazio guztia emaiozu ChatGPT-ri eginazu kalendarioa o incluso marzo 2026, osea, berak jarriko ditzizu ja guztiak eta bar, incluso posible esan findes no incluidos o findes incluidos, tal, no sé qué. Hori batez ere antolatzeko zure edukia, eta ez beti egoteko jota gaur zigoko tezakizer, que igual eres super creativa, ne hace falta, baina nahi askota maita gazten zaite, ja eskezak izeigo. Eta behin hori eukita, eta ez du, egia da eduki asko igotzet. Ba, igual, HotSuite batek edo beste, ez dut aplikazio goi ezagutzen, baina beste horrelako aplikazio batek, pues mira, me dedico 2 horas a programar todo, eta gainera, HotSuite dakadan hona da baita da, gero analiziak ematen dizkizu. Porque egia da, netzako, zuk dedikatzen baituzu ordu pilo bat, edukia igotzen eta gero ikusteak eta retorno positibo, porque la gente interactúa contigo, da nahi dizu, analizi guztik eman dizkizu. No, Instagram bertan baita, baina honek kompletuagok. Incluso metak baita badaka beste aplikazio bat. Hau esango jot Julian emateko. Baina, eske, gauza pilo bat. Baita da, jakintasunen aurren ez dela behitzen da, ez dakizu zer egin konfio. Hay tantas cosas que... Gerien ez lo que resulta. Nik lehen esaten niona, bai da, ia ez, nahi beste gauza posituzu esplikatu ian, adimen artifizialan, que, karo, baina bai, nik azken, uste de garantzioa dela oinarria eukitzia, jakitia zer dagoen hor kanpon, eta ikastea nola erabili, ze gero, que igual bilardiak gaur ikusiuna ez da hola, eta beste, baina, ja, pasaden pixka familiarizatuta horrekin, gero ja den arrexago da gauza berriak hartzia.